Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztio iritsi da ostirala, eguzkia Euskal Herriko gure txoko honetan, eta beste hainbatetan akaso ere bai, ez guztietan, asteburuan kontzertuak eta uda usainea inguruan. Balazta inigo, balazta. Bihar, egunak aurrera egin ahala, odeiak ugarituko dira eta arratsaldean zerua estalita geratuko da. Hainbat tokitan, euria egingo du gainera. Badakizu, xirak atera armairutik. Xira luze beltzak, xira luze. Balazta, beraz. Xira luze. Balazta. Zure antzera zure antzera nintzura izorain zuri niongo baimenik eskatu gabe xira luze beltzak soinean zure antzera bizi naiz orain. Maiatzaren 3 da gainera eta eguna hasia izaten da eguraldi kontuei erreparatu ezkero behintzat. Duela 17 urte gaurko egunez, Nargis zikloiak Birmania uhartea suntsitu zuen. 100.000 hildako eta 40.000 desagertu eraginez. 2008ko maiatzaren hasieran Birmaniako kostaldera iritsi zen zikloia eta olatu erraldoi bat sortu zuen. Olatu horrek 35 kilometro egin zituen lehorrean, eta horren ondorioz sekulako triskantza eragin zuen. Eta 9 urte lehenago, 1989ko maiatzaren 3an, 30 tornadok Amerikako Estatu Batuak astindu eta 43 hildako eragin zituen. Horixe, maiatzaren 3an eguraldia zatarra izaten dela. Itxaso hori dago zatarra doinua asmatu zuen Xabier Amurizak entzuten ari garena. Gerora bertsolari askok erabili dutena. Gaur bezalako egun batean konposatuko zuen agian. Edo gaurko egunez, maiatzaren 3an jaio baitzen Xabier Amuriza. Gauza gehiegi egin ditu lerro batzuetan laburtzeko, baina bertsolari, politikari eta idazle gisa definitu genezake. Bertsolaritzari eta euskal kulturari egindako bere ekarpena ikaragarria da. 2 aldiz izan da Euskal Herriko bertsolari txapelduna, 1980 eta 1982an. Berriz gatoz lanera ta hortik kalkula egun handi hau ongi buka dezagula bi aldetara doa gaur gure brujula bersoak izan dezan berritze mardula eta euskara bizi sekulun sekula eta euskara bizi sekulun sekula. Hilala bizi, Oro Menderrieta, Emeado Uarte bat Benusen eleberriak, Agur Sagar Baltzara narrazioa, eta Menditik mundura poesia liburua idatzi ditu Amurizak besteak beste. Ibilbide oparoa izan du. Abeslaria, konposatzailea, idazlea, bizarduna eta maiatzaren 3an jaioa. Konturatu zarete, Xabier Amuriza eta George Mustaki pertsona bera direla. 1984ko maiatzaren 3an jaio zen George Mustaki, Egipton jaiotako frantses egile abeslari izan zen. 20. mendeko kantagintzaren erreferente nagusietakoa. 30 disko kaleratu zituen 2008an azkena Solitag. Eta antzerkirako eta zinemarako musika ere ondu zuen. Chanson? Barkatu Goiuri!
Esan, Baina egin ze ondo berriro egin ze dugu, polita. Bai, egia esan bai. Ze harmoniko geratu zaigun. Venga, bota lehenengo esaldia, bat, bi eta hiru. Ez, oian jarri. Ez, goiuri zuria da. Vale, Chanson doinuen erreferentatoko bat bihurtuta, Europako ezkerreko mugimenduetan izan zen estimatua batik bat. Azken kantaldia 2009ko urtarriaren 8an egin zuen Bartzelonan. Ez zuen amaitzerik izan, arnasa hartzeko zailtasunak sortzen zizkion gaitz bat zuelako. Avec mes mains de maraudeurs, de musiciens et de rôdeurs qui ont pillé tant de jardins. Avec ma bouche qui a bu, qui a embrassé, mordu, sans jamais assouvir sa faim. Tira eta gaurko egunez kultura eta politika uztartu dituzten asko jaio ziren. Maiatzaren 3an jaio baitzen baita ere Pete Seeger, estatu batuar kantaria eta musikagilea, folk musikako aitzindarietako bat. The Almanac Singers taldearekin hasi zen kantuan, baina bere bakarkako ibilbideak eman zion sona. Folk musikatik abiatuta, konpromiso politikoan oinarritutako musika egin zuen eta 60ko hamarkadatik aurrera eragin handia izan zuen herri musika egiten zuten kantariengan. Kantu aipagarriak ditu. Besteak beste, Where Have All the Flowers Gone, If I Had a Hammer, We Shall Overcome, Kisses Sweeter Than Wine, eta Turn, Turn, Turn. Gurean ere izan zuen eragina Seegerrek. Ez toka mairu taldearen inspirazio iturri izan zen. Boxes on the hillside, little boxes made of ticky-tacky, little boxes, little boxes, little boxes, all the same. There's a green one and a pink one and a blue one and a yellow one, and they're all made out of ticky-tacky and they all look just the same. And the people in the houses all went to the university and they all got Eta Euskal Herrian izan zuen eraginen artean, beste hau. Low Topet taldeak Seeger gogoan epea kaleratu zen 2017an, tartean Joseba Irazoki, Rafa Rueda edo Jose Rasenperena bezalako kolaboratzaile luxuzkoekin. Tira eta batzuek musikaren bitartez egiten dute politika, Pete Seegerrek bezala, eta beste batzuk aldiz komunikazioaren bitartez. Gaurko egunez hil zen Bittori Etxeberria, nafar abertzalea, Frankoren kontrako Euskal Erresistentziaren informazio zerbitzuan funtsezko emakumea. Baztango emakume abertzale batza taldeko presidente izendatu zuten 32an eta 37an sartu zen Frankoren kontrako Euskal Erresistentziaren informazio zerbitzuan. Haren lanari esker bizitza asko salbatu ziren. Alaba Sarea ekimen klandestinoan parte hartu zuen. Euskadiko presoei babesa emateko eta orduan erbestean zegoen Euskal Jaurlaritzaren eta Euskadiren artean informazioa transmititzeko ekimen garrantzitsuenetako bat izan zen Alaba Sarea. Eta ara hemen lotura. Gaurko egunez jaio zen Marikruz Gurutzeta, Bizkaitar emagina eta Areatzako emakume abertzale batza erakundearen sortzailea. Elkartearen indarra eta eragina handia zenean, Espainiako Gerra Zibila piztu zen eta frankistek gogor zapaldu zituzten. Gerra ondoren asko erbesteratu egin ziren eta Euskal Errefuxiatuei eman beharreko laguntza prestatu zuten. 2007ko uztailaren 14an Marikruz de Gurutzeta izena daukan plaza inauguratu zuten Areatzan. Bere emagin lanari omen eginez, Jesus Lizasoren Areatzako sabelak izeneko eskultura dago bertan. Y ese amor está a la altura de Urano, a la altura de Urano y de Egea juntos. Se han inventado las mejores obras y los mejores instrumentos. Tira, baina Areatza baino pixka bat urrutiago bidaiatu beharko dugu gaur. Angel Cuerdok bidaietan aurrezteko moduak aurkeztuko dizkigu. Home Exchange adibidez. Eta arte eszenikoen tartean Maider Alustiza izango dugu. Aurrekoan Mikel Urdangarin bat egin eta ezin izan zen. Gurean izan, baina gaur bai, Gaur hemen izango dugu eta berarekin jantzitegiari buruz hitz egingo dugu. Eta agenda prestatu du Oianak noski. Aizu, zuek ze plan duzu asteburu hontarako?
nik bihar lan egin beharko dut, baina iganderako badut hor buruan antzerki zer ikusteko asmoa edo, bai. Bueno. Nik hor kontzertua daukat. Ala, zure edo beste batena? Nerea. Akaso, etor daitezke, ikustera. Esan ezinekin Tolosan oso plan polita dago. Bai, etxareko 8 ez da? Bertako aragien azokaren baitan, jan ona, edan ona, musika ona. Gero Antonio Jokiegi, bueno. Kiston kontzertua, gero itzen ingo dugu, ontaz, kiston kontzertua daude gunotan hemen Tolosan. Hori da, eta gauza gehiago ere kontatuko dizkizuegu, beraz, etorri, erdu gurera. Maiatzak 3 ditu gaur eta ostirala da ongietorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin gure loro papagaio edo ez dakit oso ondo zer daraman soinean. Tukanak dira? Tukanak! Ez dia ikusten, ez? Eta nola jarri. Bai, ikusten dira. Oian Amaritorenak enbe, egunon! Zuekin fitness woman, gaur goizean ona iritsi garenean, jarri gaitu hemen dantzan, fitness ikastaro batean baiginan bezala. Goiuri ez aizarandi, egunon! Egunon. Eskuetatik juten ari zaizu, kirola egiteren, hau, Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak begiratu behar dut 773 garrana du, goizak 10 eta 17 minutu izango ditu 5 segundu barru, eta maiatzak 3 ditu gaur. Beraz, gu hemen, maiatza bezalaxe, 3, zuekin, urrengo 2 orduetan, bat egiteko asmotan. Ongitorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Goizeko 10 eta 18 eta kontatu behar dizuegu Goiuri mundua hankazgora jartzen ari den kantua bigarren kafearen omenez egin dutela. Bai. Lizentzia poetiko eta exageratibo bat hartuta. Nola? Bigarren kafearen omenez egin dutela. Bai. Baina, erabat. nik uste dut, elkarrezketa batzuetan, Sabrina Carpenterre kontatu duela. This song is it's a match to the bigarren kafea, a radio show in the Basque Country. Entzut diote, nik hori esaten. Bai. It's nice because it's nice irratia. Nice, yeah. It's nice because it's nice irratia. Opa! Berriro ingo txistea. Inoiz tokatu zait kontatzea inun kazetarian izela ingelesez eta bai egiten dute irratsaio bat, bigarren kafea, the second coffee, eta, bueno, irratik izena du nice irratia, eta orduan, nice, eta momentu graziosa sortzen dut. Venga, pop culture ikastaroaren 372 volumena egin behar dizut ino. Noiz behinka egiten dizkiot horrelakoak, gero berak kontatzeko afarietan eta horrela, eta bueno, gehatzen da, bueno, aditua balitzen zela, Inigo, hitzein diezazuke Stratocaster 372 gitarrari buruz, eta hitz egiten dizu Kardashianetaz, bai, Inigo. Bai. Eman, egintzaten txiste bat, uste kontatu dela irratian. Kontatu duzu. Mexikon txisteat egintzaten oiana Kardashianen amaren izenarekin, eta ulertu nuen da parra egin nuen da zen, eskerra Goiuri, alamenatu da. Bai, gainera, ikastaro izan zen Goiuri eta Amaia Resenderekin uste dut. Bai. Gogoan dut nungun den eserita eta guzti. Bai. Nik ere olako ikastaroen bat egin barko nuke, duela 4 urte gertatutakoak, gaurko egunekoak bezala kontatzea ditut. Bai, bueno, hori ondo. Baina, bai, bueno. Eta zein da ikastaro orduan Goiuri? Bueno, entzuten ari garena da Sabrina Carpenter. Abesti honek izena du Espresso. Ez, egia da, ez du bigarren kafearen omenez egin abesti hau. Baina, abestian kafeaz ari da, eta espresso kafeaz, ze bere burua alderatzen du kafearekin. Esaten du, muti honek ezin du lo egin gauetan, pentsatzen ari delako, Sabrina, ez? Ni nauka buruan, eta orduan ezin du lo egin, ez? Ni naiz kafea.
Ni naiz espresoa, eta orduan erreferentzia asko kafeari. Eta bueno, munduan kategora jarri du abesti honek, tope. Vale. Baina izango jazu zein dan Sabrina Carpenterren mutila? Bai. Badakizu? Bai. Nik ez. Ze ondo, gustatzen zaitolakoa gertatzen direnean. Bai. Vale. Zarantza okit izenarekin, Barry Keoghan izango da, ezta? Barry Keoghan. Bai. Ese ez da oskatzen. Ez, eta zein da Barry Eta Keoghan. Barry Keoghan da aktore bat, agertzen dena, niri asko guztaian pelikula batean. Baina pelikularen izenarekin orain kateutan hago, emaia zu segundu bate. Vale. Saltburn izango da, Oso ondo. Toma! Ondo ego, Juri? Este no lo esperau, Ez, begiratu egin duzu justo abestia... Noski. Alegia, Barry Keoghan norden badakit, eta Saltburnen izena enekiela pixkat sinesgarritasuna... Barry Keoghan da, eserik ez dauka bukaeran. Kao. Barry Keoghan's girlfriend. Tramposo. Egunon diote mendik bihar euria, idale. Barkaidazue, baina agonismoaren klubeko kide zaretenok, ez dakizue agonismoaren klubeko kide ez garen on bizitzak zapuzten dituzuela horrelako horrikuspenak gogorarazten dizkiguzuen bakoitzean? Ez, baina orokorrean, uste dut hau euskal gizartearen movida badela, oso ezkorrak gara eguraldiaren iragarpenekin eta are gehiago, iragarpenen interpretazioarekin. 153 euria jarriko du aplikazio guztietan. Bihar euria, egun osoa. Bai, egia da hori. Bale, Kiston euzki egiten du. Tolosan behintzat. Donostian lainotuago zegoen, oian ez da? Bai, baina nik uste agian altxatzeko itxura ere bazuela, ez dakit. Euskal Herriko txoko desenteetan oraintxe giro paregabea daula. Gozatu, bizitza, carpe diem. Bihar euria egingo badu, jarri katiuskak eta gozatu euria, baina ze joera dugun agoniarako. Indiokorrek dio, egunon gaztiak, egunon gorka, gora ostirala, Goiuri bertxolari, atzoko koreografia ikusi dut. Ze izan zen hori, Goiuri? Mai eta Julen 14, baina zu 10 jetxiko zaitut, ze gogo gutxi. Ea gaurkoa, eta salto egingo dut hemen, holako saltotxo egingo dugu, eta ongi, Inigo eta Oiana 14 ere, Goiuri, estilo libera pixkat eskuetatik joaten ari zaizu, 12 zuretzat, ji. Ez du taipamenik egingo. Ados. Eta mendio gorkak asteburuan poltsiko antzerki jaialdia, Xabien Fernandez iganden grosen, Tesa Tainoa Hierbe, eta bar, bai, Aragi Azoka, bihar gozategi legazpin. Koreografia de 10, Oiana espaldiko zer modu zaude? Bueno, baudena. Nekan altzelaik egunon, ostira eta guzkia gozatu. Hori da mezua, gorka, agoniaz. Earra bertsoa, gorka. Eta nik maite ditut horrelako deskubrimentuak ere. Ez da nere maite dut hau, baina izan ziteken. Eta da Pablo Martín Caminero, La Habana sin luz kantuenekin, bera kontrabajista da, eta azken aldian, kontrabajista da esenteari zizkita gertzen. Abixaikoenen inguruan bin baino gehiagotan ere hitz egin dugu, eta asko guztaren zait, pixkat flamenko oruntze do da bilen disko hau, altoke, eta bai, benetan gomendagarria Pablo Martín Camineroren lan hau, Eta honekin murrilduko gara maite duten tartean. Oiana Maritorena, Genbe Anderea, zein da zure maite duta? Bai, gira, oso humore honez gaude gaur, ez dakiz gertatu den, goizean goizetikola pox-poxik, baina nirea maite dut eza da. Bai, eta horrekin entorren eta hori aipatuko dut. Iruitzen zait, igual bin baino gehiagotan esan dute, baina iruditzen zait gero eta ez dakite zik eta gutxio daukagula, edo gero eta gehiago pentsatzen dugula gurean eta bakoitzak bere individualismo horretan, eta ikusten ari naiz, edo aste honetan ez dakit egoera ezberdinak bizi izan ditut hori sentiarazi didatenak eta etzaizkit ezer gustau. Hori gehi Donostiako autobus geltokia etzaidala bat ere gustatzen eta uste dudala sekulako hankasartzea, edo ez dakit nork egin zuen proiektua, baina ez dela autobus geltoki egoki bat. Aurrekoan Bilbora joan nintzen antzezlan zoragarri bat ikustera, eta bertan, karo, egia da oso egitura txarra duela, ez da oixertzeko lekuik, ez da eoteko lekuik, ez da oizer, pulamentuzkoa. Eta orduan, hilara bat egintzen gure autobusean sartzeko,
Baina batean, autobuseko bateak ireki, eta batean jendea beste aldetik sartzen da. Eta ni hor oso urduri jartzen naiz. Eta esan egin nun barkatu, ilara bat zegoen, ilara errespetatu, eta jendea gaina paso egiten du. Egia da atzerritarra zirela, baina berdin zait, ez du justifikatzen, eta ni kanpora joaten naizenean saiatzen naiz ezakit kontuz edo begiratzen pixka bat zer dagoen inguruan, ez ikusi begiratu. Eta jendeak ze aurpegi duen olako eta, lotxagarri zitzan, eta oso haserre egon nintzen autobusera. Gero, konturatu nintzen ere horrez gain, hori autobus geltoki horren aukerak eta egoera, berria eman beharrean beste zerbait ematen dula. Gauzak ez dakit nork egiten dituenean, edo nola pentsatuz egiten diren, baina, uste dut gero iristen zea Bilboko intermodal horretara, eta karo, ikusten da ez, agian dirua nun nola nork jarri duen, baina, Donostiko autobus geltokian gaur egun ez da ezer egingo, jakina, egiten ari direna beste zerbait da, baina hori eta batez ere jendeak hori bere buruarengan bakarri pentsatze hori ezin dut horrekin. Jo vull quedar-me a viure entre les teves mans. Un crit a l'univers i se trenca la veu. El nostre amor té tant valor que no té preu. Eta hau beste deskubrimentutxo bat, okiz grazes, ez da egit igual zuk ezauten duzu, goiuri? Sort de tu. Hau da, zu izatearen sortea edo? Sortea. Torno a costat enamorant-me d'aquesta vida que estem vivint. Zein zure maite dut, goiuri? Estatu alduzu maite dut. Podia zu pentsatzen? Venga, ni kontatuko du nerea, ez zureak behar du. Zergatik? Justu neukelako nerea lotuta abesti bati. Vale. Eta ardon jarriet abesti hau zure maite duta kontatzen, ezan? Vale, a ber. Gaizki gabiltza. A ber, gure txatean badagoen maite dutik gure txatean. Ez dago maite dutik gure txatean, goiuri. Ez que se zaila. Venga, ba! Zein dago, goiuri? Zer? Zein dago? The Weeknd. Tira, maite dut The Weeknd Palestinaren alde eta Gazaren alde egiten ari dena. $2 milioi eskaini ditu munduko elikagai programak Nazio Batuen Erakundearen bitartez alako saiakera humanitoriak egin ditzan Gazan. Ez da lehenengo aldia hau egiten duela. Lehenago ere $2,5 milioi eskaini zituen Gazarentzat abenduan, joan den urteko abenduan. Eta tira, ez bakarrik dirua jartzen duelako, akaso berarentzat diru hori jartzea ez da ikaragarrezko zama, naiz eta diru askotaz ari garen, baina bereziki, bere merkatuaren errealitate handi bat estatu batuetan dagoenean, eta estatu batuek ikusi dugunean ez, nola zigortu, kantzelatu edo agendatik ateratzen duten, sionismo judutar erailtzaile horren aurka iritzia ematen duen oro, iruditzen zaita ausarta dela eta badagoela hor zer azpimarratua. Duela gutxi ikusi dugu, Kolumbiako unibertsitatetan, duela gutxi ez jarraitzen dute, atzo bertan, edo akaso urren gorduetan ere, handabiltza hainbat ikasle unibertsitario euren aldarrikapenak egiten Palestinar herriaren alde, eta dagoeneko irakasle bat ere bota dute, ez diote sartzen uzten, eta ez dakite bere lanpostua berreskuratuko duen, Palestinaren aldeko bere posizioa tinko defendatu duelako. Beraz, nabardura, eta norbait pentsatuko du, dirua soberan dauka, eta nahi duzuena, baina uste dute irudi publikoa den enean, horrelako zerbait egitea, beste hainbat famatuk ere egin dute, txalotzekoa dela, eta mendik Abel Tesfayerentzat nere maite duta. Orain ez dago Juri? Badut maite duta. Nere maite duta da, hilabete luzez gauza bat prestatzen aritzen zarenean eta iristen denean egun hori. Eta ni aritu naiz, lagun batzuekin gauza bat prestatzen, eta laister iritsiko da egun hori, eta janako urduritasun horrekin, baino lasai zeia dena antolatuta dago, dena eginda dago, orain falta dena da, eguna iristea, eta hori egitea, baino egin beharreko lanak
eginda daude. Beraz, gustatzen zait sentsazio hori, iristen denean, une hori esaten duzunean begira. Oso urruti ikusten genuen, egun honi huelta asko mandizkiogu, eta azkenean iritsiko da, eta hemen dago, eta gutxi falta da iristeko, beraz? Hori da, aurreko orduetako sentsazio hori. Goizeko 10:30 minutu ditugu, Oiana Maritorena genbek abandonatuko gaitu, minutu batzutan, baina gero bueltan zatoz eta Oiana. Jakin hemen izango naiz. Bai, kafetxoak herri gero. Oso ondo, karri gizut. Bueno, Oiana Maritorena badoa, baina badator, zuek lasai, eta badatorrena Angel Cuerdo da, bidaiatzen jarri barra gaitu, eta gure etxeak elkar banatzen. Hemen txedugu segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Biseikoenen Remembering kantuenekin egingo dugu aurrera, eta gure gaurko lehen gonbidatu ere aurkeztu behar dugu aspaldiko partez. Angel Cuerdo, zer modu zaude, aspaldiko? Oso ondo, beti zuekin gustora, eta nola ez nire bidein kontuk partekatu, zabaldu, eta gaur ere karri ditut, ez da bitxikeri pare bat, orduan, zuekin solasaldian egoteko gogokin. Baita gure, baina bidaiatzen hasi aurretik guk, usadio zarra helduko diogu, tradizio da, gure bigarren kafean, gonbidatu ere, lehenengo kolpe honetan ari zareten hoi, zuen maite duta galdetzea, eta nola espaldizkaren zurekin egon, zein da zure maite duta, gaurko, ostirale buruzuri honetan. Bida, nire maite duta oso erlazionata dago musika honek eramaten gaitu nolabait hausnarketara, ez da, eta hor, egun hauetan meme moduan edo badabil, ez da, Pedro Sánchezen, hausnarketarako, beak hartu zituen 5 egun horiek, eta, seguraski behar zitun, baina guztet edonork behar dula tarteka marteka hausnarketarako denboratxo bat hartu. Nik niretzako, momenturik egokiena, nire hausnarketako moment hori aurkitzen dute batez ere mendian, nire kabuz nuanean, beste batekin ez da, kontu-kontari egon behar izan gabe edo, eta norberak benetan beharko luke ez da, horrek lanetikan edo salbu utzi dezaken, baina benetan behar direla hausnarketarako, eta ni behar dut eta maite ditut hausnarketa momentu horiek. Hausnarketa momentu horiek ere batzutan sortzen dire, bidaiatzerakoan, mendian bakarrik egoterakoan bezalaxe, bidaiatzerakoan bereziki, baina orokorrean ez, bidaiek ematen dute hausnartzeko eta pentsatzeko aukera. Eta Angel Cuerdorekin... Egazkinak 7 orduko atzerapena duenean, horra hausnartzeko parada interesgarria izaten da. Hegaldiak 25 ordu pilatzen dituenean eskala pare batekin... Bidea guztiak izaten dira garbiketa txiki bat bezala. Dagoeneko utzi dugu etxeko gora beroiek alde batera, eta bazoaz beste proiektu berri bat. Eta orduan, bide gurutze bat, nun, ezker eskubia aurreatzea, erabaki dezun norantza batei ekitea. Eta niri alde bateken bidaiatza asko gustatzea edo gexigatikan, ez da? Bide gurutze, banoa norantza honetan. Eta nire gaurko goa bazan, bidaiatzerako aukera desberdin arten, zenbait oso hausnarketarako bide egokia, izan daiteke, proposatu barrituan aukera berriak, bai? Batetikan, askotan hemen aipatu izan dudet, nik urtetan egin izan dudan, autokarabana tokaketa, eta gaur egungo internetak, ez da, munduan zehar komunikatzeko ematen dituen errestasun guzti horiekin, autokarabana zan, bidaiatzeko formatu horren arabera nolabait diru gastu oso potente bat izan zitekeen zerbait, eta nolabait saiestu litekena topatuz, munduko beste iskin batean, beste norbait, nun berak ona etorri nahiko luken, eta zure autokaraban erabili, eta modu berean, zuk bertara joan. Zoritxarrez mundu hori mugatu xegoa da, azkenen, ez dago hainbeste jende autokarabana duenik, edo prestotasuna autokarabanen tokatu, eta beste kontinenteren baten edo horrelako zerbait egitekoa. Baina, ni momentu honetan nabilena, buru berarri da, asko ze zarragoa den home exchange edo etxe trukaketarekin.
Eta nahi bai iritsi zait ez da benetan, ikusen ari nahi benetan mundu oso interesgarri bat, azkenen bat okatzen dielako etxeak, sekulako etxeak, txaletak, edo apartamentu bateko gelatxoak, nun beharren arabera, bakoitzak bere bidai baten aurrekonturik ia potentena, eta gero jumorez bigarrenera, izango dan etxe bizitza. Hau da, nun lo egin. Bai? Horrekin batera orduan, Home Exchange-en, daude webune desberdinak, Home Exchange, izen horrekin beha, da, agian ezagunena, milioi bat baino etxe bizak gehiago partekatzeko aukera ematen duena, eta nik ikusi dudanetekan, benetan, fluxu oso polita, bi modu daude funtzionatzeko gaur egun, ez da? Izango neteke trukaketa zuzena, inigo, gu bion artean egin dezakegun trukaketa, data batzuk ados jartzen ditugun, zuzatoz nere etxean, ninoa zure etxera, eta suposatzen da, gure lehen etxe biza balima da, interesatzen gula bioi garai berean egitea. Hoi da egiten dutena The Holiday pelikulan, Cameron Diazek eta Kate Winsletek bat bizi da estatu batuetan Los Angelesen, eta bestea Inglaterrako herrixka txiki batean, eta hor egiten dute etxe aldaketa. Hoi da, hori izango zentzake lehenengo aukera. Karo, ikusi eta autokararen kasuan bezala, hori, planak sortzean nun biok bate etorri gaitezken bai da taldetikan, eta gero ez da komplikatugoa den, sortu da formato berria, dala, puntuka. Bai? Nola funtzionatzen du etxe bizitza trukaketa puntuka? Zure etxe bizitza dituen baliabideen arabera eta baldintzen arabera dauzka puntu kopuru bat. Bota ezagun zure etxe bizitza baloratzen dutela 200 puntutan. Bai? Puntu horiek doaz noski baitare turismo gunearen gertuasunan arabera. Esate baterako Donosti erdigunen balima daukazu, puntu gehiago balio dute, edo balima daukazu, kotxe baten behar eta etxe bizitza horrek nahiz da ederragoa izan, bere puntu kopurua txiki litzateke. Bota ezagun zure etxe bizitzak 200 puntu balio dituela gau bakoitzeko. Eta, zu jun nahi dezula, esatetarako, guk egin deguna, dala, erromara jun nahi dezu. Eta, ez da, bilatzen erroman dauden etxe guztien artean, zuzenen, bilatzezun mezu bat. Data hauetarako, nik nahiko nuke, nire bi seme alabakin batea, eta nire maztearekin erromara jun. Orduan, bilatzen dezu, noski, bi bigela, edo bintzat, 4 pertsonantzako kopuru nahikoa izango luken, etxe bizitza bat. Etxe bizitza hori, izan daiteke, erromaren erdigunean dagoena, eta puntu kopuru desente balio duna, bota ezagun 200, bai, edo oso etxe zoragarria dana, eta etxe horrek balitzakena 200 puntu. Edo, kanpo kalde xogo dagoena, eta etxe bizarrek 100 puntu balio dituna. Orduan, bai, zure etxe bizak 200 puntu balio balima ditu, eta bestenak 200, zuk, bai, zure etxe bizitzan edonork pasatzen duen gau bakoitzeko 200 puntu jasotzen dituzu. Orduan, zure etxe bizitzan pasatzen duen gau bakoitzeko, zuk, beste etxe bizitza batean 200 puntu dituzu gastatzeko. Orduan, 200 puntu balituen etxe bizitza batean gau bat pasala izango zenuke, 100 puntu balituen etxe bizitzaten 2 gau pasala izango zenituzke. Orduan, egiten daia nolabait mundu guztia sartzen da sare berdinaren barruan, eta esan dezaket, mira, nik inigo zure etxea momentu honetan etzait interesatzen jutea, baina zueto gizatez nerea, nire etxibitzan 5 gau pasatzen balin bitzu, 1000 puntu jasoko ditut, eta nik 1000 puntu hiekin ikusiko dut, nola kudeatzen dituan, eta ze beste munduko, dozen tokitan junaiteken puntu hiek gastatzea. Eta konturatu naiz, hori dalata, sarearen potentziala izurre zabaldu dala. Gaur egun, zoritxarrez, garai batean, Home Exchange sistema guzti hau sortu zen bat zer irakasleen arten. Eta noski, ez zegoen internetik. Orduan, funtzionatzeko oinarria zen eskutitz bidez, nun, kontakturako sistema hori sortzen zen eskolatiken eskolara. Nun eskola batzuko irakasleek, ezagun Inglaterrako jartzezien harremanetan Frantzeko beste eskola batekin, eta eskolatiken eskolara bialtzen zituzten eskutitzak jakinaren gaina, eskolaretan zein egon daiteke interesautak gure eskolara beste irakasle baten etxera jutekoa. Eta holaxe sortu zen. Ratio da beste irakasle bokazional, klaro. Denek nahi zuten home exchange bat egin. Eta bideatzeko gokin, baina esango genuke dela mundu desberdinak ezagutzeko. Ikasketako kontrolengatik izango da. Kontua da, noski guztori juntzan evoluzionatzen, baina ideala izaten zen, garai hartan, gutxinez, 2-3 aste edo hilabete bateko trugaketak egitea. Zoritxarrez gaur egun,
alako iraupen luzeko tokaketak, ez dira hain maiz gertatzen, kasoik izaten dira gehiago, bi enarteko da, zu nere etxan izure etxera, bai? Eta beste kasu gehiengo izaten da, badut hortxe, 4-5-6 egunetako tartetxo bat, eta, hotelan 1.000 euro gastatu holdez, nahi godet, bilatu tokiren bat, pertsona horrek, nahi dun interesatuta dagoen, behak ere puntu pilatu, eta behak ere egunen baten, beste numaiten gastatzeko. Orduan, hori izango litzateke nire nolaiteko hausnarketarako bide, eta poliki hasiko bagina gu ere jendea jasotzen, gu ere beste batzuen etxeta joaten, eta nire orain arteko esperientzia izan da oso ona, beti azkenen, ez dago noski dirutakoaketarik, baino badago esker on bat, ez da, eta guk izan ditugun, etxan izan ditugun kasu guztietan, azken ez bakarrik esker ona, guk esan dugu, kasu honetan ez gara jungo zure etxera, baino nolabait gelitzen dira, gizakien arteko jatortasun horren bide hortan ateak irekita, izu. Gustora onga zure etxean, egunen batean, nahiko bazenu, eta ez dauka, hemen digen epe motzen izan berri, nahiko bazenu gure etxatorri, jakin dezazula, Madrilen, Valentzien, baduzula beste etxe bat, joan alizango zaren, ez da? Orduan, ez da noski, hasierako jatorriko, bi familien arteko trukaketa zuzena, nun harremana sendoagoa izan ziteken, baino bai irikitzen du bidea, etorkizuneko beste aukera desberdinetarako. Orduan, oso esperientzi polita, benetan aukera handiak ematen dituena, eta nolabait lotu nahiko nukena bigarren hausnarketa bidearekin. Gaur egun, jende aldatzen ari da bidaiatzeko formatuan. Garai batean, nolabait zaten zen, aukeratzen genuen nora joan nahi genuen, eta behin, gure helmuga pentsatuta, orduan hasten ginen helmuga horretarako moduak topatzen, ez da, zein data izan ziren egokina, zein hegaldi merkeena. Oraingoan, tendentzi berria dira kontrakoa, ez da? Hau da, lehenik eta behin begiratzen dugu, guk geuk izango genuken datan arabera, eta data hori ere malgua izan daiteke, nora izan daiteken hegaldirik merkeena. Hau da, horren aukeratzen duzu, saltxatzen hasten zea, izan eskaner edo bezale bilatzen, nora dauzkat nigandi gertu hegaldi merkeenak, eta esate baterako, aukera bada, zuk zeuk hori bilatzekoa, eta esate momentu honetan, aurkitu dut, 30 eurotan sekulako txoioa Bergamora juteko. Haizu, bagoaz Bergamora. Eta noiz da garai merkeena, bida, data konkretu hauetan daukezu, sekulako aukera 15 eurotan. Data eta tokia eta bar utzi alde batera, eta tokiak markatzen digu, dataren arabera noa joan. Eta zorionez, ez da, kontako norantza honetan, jakin badakigu azkenen toki guztiek badutela bere magia, bere jaki bereziak, bere kultura, eta orduan, zergatik anez. Eta orduan, tendentzi berri nagoen abrak, bagian izaten dira gehiago, lau, aste bukara luze, aste beteko, iraupeneko bidaietarako, baino tendentzi berri nolabait dijoazte zentzu hortan, ez da? Poltsikori begiratu inbartzaren oski baietz, agian, urtean bidai potolo bat egin ordez, nahiago ditugu gure oporrak sakabanatu, eta urtean zehar, ez daki, parentesi txiki batzuk, hausnarketarako berriro esango du, ez da, tartetxo batzuk ireki, eta bat egin ordez, hiru egiten bali maitugu astebeteko, dakigu, ez da, bidaioetako batekin bultatzen zanen, berriro ere, energiz bete-bete inda, eta ilusio berrituta, urrengo iruierako badut berriro, pilak ederki kargauta, eta animo, ez da? Eta hori berriro lotuko bagenu aurreko homek txentxekin, nolabait, bidaia horren kostua, izugarri murriztu daiteke. Eta, nik aipatuko dut, ez da, beste aukera bat, agian bidaiekin, harreman zuzena ez daukena, baino baita ere, teknologi berriekin bai. Dala, nolabait, bidai baten hiru gastu potolo egon daitezke, ez da, aipatu dugu, hegaldiarena nola bideratu, tokiaren arabera hegaldi merkak aurkitzeko, bigarrena izango litzeke etxe bizitzarena,
eta hirugarrena da noski jatearen. Eta jatearekin ere gaur egun, bueno, badaude aplikazioak, ez dakit zautuko zuen, Too Good To Go, bai. Bai, nun, soberakinak erosteko aukera, nun sekulako aukerak topatu daitezken, eta nolabait, zaude, horretan, zure ordutegia ere, ez da lanean zauden garaien bezala, nun, gaueko 10 afaltzen egotea, bagian, berandutxo, urrengo gunean, lanean jun barra aukezulako, baino bai, oporretan zen, bai, eta tugoko hortako batekin merke eta ondo jaten bali madugu, eta handiken aurra gure eguna jarraitzen du. Orduan, geroz eta arruntagoa da, beste aukera berri hau, ez da? Nun, aplikazio horren bitartez, nire etxe edo dagoen tokintatik gertu eta ordu hauetan nun jandezaket. Eta hemen, hasi berria da, aukera hori, baino Europako zenbait tokitan, geroz eta zabalagoa da, eta, nehirtzet batetikan, ez da, oso modu ekologikoa edo, ez da, alperrik galtzartzeuden jaki horiek, nola beste aukera bat eman, eta bestetik, beste jende askorentzako, ez da, bida, ze ondo, modu txukun, eta merke batean, faldu edo bazkaldu alizatekoa. Bai? Hemen, garrantzitsuna azkenean, 3 eredu hauetan, gauza bada, dela malgutasuna. Ez? Zuk malgutasuna izatea nora joan nahi duzun, bilatzen duzunean hegaldi bat bilatuko leku merkeenera, balin bazea oso zurruna eta bai ala bai Erromara joan nahi duzu, eta bai ala bai Erroma, ez duzu agian hori topatuko, izan behar duzu, hori ez, lausoagoa, ea nora eramaten hauen. Datekin ere, nahi balin baduzu, egun ontatik egunora, hori ere zailagoa, eta etxe trukaketa ere egiten balin baduzu, oso zehatza balin bazara bilatzen duzunarekin, beraz, malgutasuna urraren prezioan dago. Eta malgutasun horren barruan epatu du, bota dezagun, momentu hontan badagoela, ez da, entzule, behar dut zerbaitekin, ez da? Eta nire gomendizan hori bida. Sartu interneten, sartu Sky Scannerren adibidez, begiratu zure inguruko, ze aeroportutan, dauden, hegaldi zuzenak, bota ezagun, hegaldi merke horietako konpainiak, Ryanair, haimatetan, nora doazen hegaldi zuzenak, eta hasi begiratzen, venga, begiratu datak, ez da? Sartu beraien egutegian, eta bertan jartzen du zuzenean, ez da? Egun bakoitzari ze prezio dagokion. Orduan, nire gomendizan dekeia, konpainari zuzenean erostea, eta bazakit Bilbo Londres bat badut egun hontan 20 eurotan. Banua Londresea, data horietarako. Urrengo pausoa, zuzenean, jometxen txigorrekin, ni joa kanpora, nire etxea, libre gelditu litzake, egongo da norbait, bertan ere, edo bigarren etxe baduelako, edo nadara joaten prest dagoena, nineu bertan jasotzekoa. Eta hirugarrena, baipatu dugun, ez da, tugo aplikazioa, nun, janari aldetikan ere, segunda zetokitan, ez da, Londres baten, restaurantek eta nahiko garesik izaten die, badago aukera merkexegoa, ez da, fixa txipsa, edo dena alakoa, eta honek noski merketzen du, izugarri. Eta gaineta eskurritu egiten duzu. Ez, espero etzen nuen zerbait dastatu dezakezu, egian buruan zenuen... Marketu. London aipatu du Angelek, eta hementxe London zentro inguruan, Penny izeneko erabiltzaile badago, 17 urte dara matza home exchange-ekin, pentsa, Loyalty Badge 9+ dauka, member for 70 years. Wow. Hau, igual, bazkide fundatzaile horietago izango da. Eta 9+ dauka, eta 10 zeinik dauka. Loyalty 9 garruna balin badauka berak? Ez dakit. Hemen dago, Soho Covent Garden inguruan. Beti badakizu ez da batzui 10 jartze koste. Batez ere irakaslegi, bai. 10 petxatzen dela perfekzioa ez da. Badu lagun bat esaten duna beti, perfekzioa jainkoen doi badala, eta batzui jainkotasun hori topatzeko zetxe zaie. Ni asko ze xamurra gona ez bida. Pertsona jatorra, ongitorri egin dit, bere etxe utzi dit, haizu. Osanda. Oporrak ederki askoa pasa ditut, bida. Zeo beto, eskerrona, eta izu, eta urrengorako, zure etxe bizare, ateak irikita ongitorri hortarako. Beraz, hemen Angel barkatu, Pennyren kasuan, gustatu zaigu etxe hau, ikusi barko zan, datek koinziditzen duten. Berak, aplikazioak behar jartzen ditu gorriz, datak nun beak bere etxibizta okupauta daukan, edo ez duen tokatu nahi, eta berdez beak prest dituenak, norbait jasoal izateko. Orduan oso simplea da, ez da? Azken dauzke filtro desberdinak, aukeratzen ez, gu zenba jungo geha bertara. 2, 4,
filtroa pasa dezakezu kopuruaren arabera, noski, azkenen etxe biza bilaketa hortan, sei balin bazeate, ez dauke zentzurik, ez da, logela bakarra oken etxe biza batean sartza, ez altzate gehitxu guretzako. Orduan, zoazten jende kopurun arabera, orduntxe bertan, zuk aukeratzen zu, ze daten inguruan juneiko zenuken, eta aplikazioak beak bilatzen dizu data hoitan libre daukaten etxe bizitzak. Berei jarri dutelako. Eta ondoren ja, mezoa zuzenen bidali, egia da, hori ere, ez da erraza izaten, orduan, bat bidali ordez, 30 bilatzen manik metxezu, aukera gehiago izango itxezu, eta behin hori eginda, ja, harremana zuzena da, ja. Bai, zure puntuak, aplikazioak zuzenen berari emango dizkio, 5 egunetarako zuaz. Bere etxebitzak 200 puntu balitu gaueko, 1000 puntu gutxiago zutzako. Bai? Eta ja harremana zuzena. Nun, amaieran, zuk baloratuko dezu pertsona horrek emantzizun zerbitzua, eta berak baloratuko du noski zuk eskaini dezuna. Hemen bezez zalantza sortu zait, eta hasi nola hasten zara punturik gabe? Erositzak ez du batzuk edo? Aplikaziokok tontoak ez dira, eta orduan, behin zu bazkide egiten zarenean, puntu kopuru bat ematen. Zuen nola baita, goxoki antzea, hasia azteko saltzen. Bai, eta ez dira gutxi. Guztet, 1000 puntu inguru direla, beraz, segunda zehetxetan, ez da, eta aipatzen dudanen, ez dauke Londres izan barrik, gu jaso ditugu proposamenak Donostiko famili batenak. Nun, hemen ere, nahi ditugun eskapadak ez daukat izan beharrik urrutira. Juneko nuke Riosara astebukara pasa. Bai? Orduan, normalen, ez da, gau bateko trukaketak ere onartzen direla. Bai, nun, bazoaz, ostirala baten eta igandean bueltatzen zaren, edo larun batean junde igandean buelta. Orduan, badago mugimendu bat, oso, azkara handiagotzen ari dana, batez ere epe motzekoarena. Bai, dara? Jendeak, badu behar, ez da, banik, aste bete eta lagunekin joateko, ez dauka aukerari. Baina aste bukaratan, eskapada motz batzuk eta tarteka, eta ordu mugimendu hori asko hunditu da. Bai? Bueno. Hortzan luzauta. Erabaki dut, Ni banoa Florentzen etxera, doni bane loitzunera, hemen gertu, ze esan duenean, Angelek, ni denbora guztien ari nintzen, nahi esan, begiratuko dut, New Yorken, begiratuko dut, Mexiko irian, baina, zergatik hain urrutira. Hemen ere, hausnartzeko parada eukitzeko ete, joan zaitezke hemendik kilometro bat. Donibane loitzun ez hori garria da. Topatu dut etxe bat hemen, Donibane loitzunen, Florence da... Gure lehenengo tukaketa, zan, Getariko bikote bat. Bai, Getari Lapurtarra. Lapurtarra, eta, bikote oso gator bat, nahi zuten, ez da, hemen ingurun, biziketan nibili, bai, gure txindoki aizkorri mendietara jun, eta, hotel bateko, aukeran ordez, noski, ezkeren bere diruak suposatuko luken, etxatokatu eta kitxo. Aizu, asko guztu zegu planteamendu hau. Bai. Uste dut, hasiko garela... Gehiago kuskuxeatzen, marixatzen, eta... Nire pentsatzen, kontzertu bat daukazu Bilbon, eta igual, gau batan pasatzeko lasai kontzertu ostean etxera dueltatzeko. Gero, aplikazioan edauke kostu bat, 160 euro urteko, eta egin ditzakezu nahi bezain beste trukaketa. Bai? Orduan, sarritan, ez da, da, hemen gertatzen da, nik trukotxo bat aipatuko ez da, Netflixen antzea. Bai, eta familiko batek, bazkide, kopuru hori ordainduko balu, eta gero denok erabiltzen du. Bai, orduan hemen gertatzen da, daukezu etxe bizat bat baina gehiago jartzea bertan, bai, eta esatea, gurasoek ere jun nahi dute bertara, edo lagun honek ere jun nahi du. Orduan, azkenen, truketaren filosofia horren barrun mugarik ez dago, azkenen da, nik lortuko dizut etxe bizitza bat, eta gero, afari bat zure kontu. Orduan, aukera asko zabaltzen direla, eta, gero ez da garestiago gertatzen dan, ez da, hotel batera jun, ekazaletxe batera, eta bar, nun, azte bukara oro juteko noski, zaila, honek bidea eriketzen du, inguruko, makina tokitara, eskapada txikiak egitekoa, azte bukarako, zubi badatorrela, eta bar.
Niri gogoa jarri zait, Sune eta Rikiren arteko Sunday hau entzuteko Antxe Donibane loitzunen, esaterako, edo beste bate lekutan. Ez da git, Angel, besterik gehitzeko badaukazun, uste nahiko garbi geratu dela. Gehitzeko gai honen ingurunez, animatu jendea, bai, eta, hurrengo baten etorreko netzela beste bidaiatzeko formato eta bitxikeri desberinekin. Eskerrik asko Angel Cuerdo, eta hori, espero dugu urrengorako uzten dugun hori hemendik denbora askora ez izatea, eta laizter berriz ere bigarren kafean zurekin kafetxo hartzen egotea. Zaindu asko? Mila esker, ongi izan. Ausartuko gara uda hontan, eguzki batekin esan nizun. Ez zinela da mutuko. Begira, Sune ez da egongo bertako aragien azokan asteburu honetan, baina igual euskal talde izarren zerrendortegi faltako den gutxi horietakoa da, ze Kristoren programazioa dator, eta hau saldu egin nahi dizugu nolabait, hemen bigarren kafean bertan egoteko plan daukagulako. Pasa izan ditu egunak zuetzaudenetik. Bueno, bai, hau aragiaren azoka bada. Bertako aragiaren azoka bat. Hori ere aldaketa, ze orain arte aragi jaialdi bezala ezagutu dugunak begiak oso izan ditu jarrita atzerrian, oso jarrita munduko aragi ekoizle eta aragi erretzaile, erretegien kulturan edo, baina 2024ko edizionek badakar alako biratxoa eta bertara begira jarriko da. Izan ere, Euskal Herrian eta eskualdean bertan, Tolosaldean badaudelako aragi ekoizlen maila ikaragarrikoak eta baita aragia erretzen eta aragia modu ezberdinetara egiten ere, talentu ikaragarria duten hainbat erretegi, jatetxe edota sukaldari. Baina ez gara aragiaz bakarrik hizketan ariko egun hauetan, hain zuzen ere kultur proposamen zabala dakarrelako aragiaren inguruko, jaialdi honek bertako aragiaren azoka honek eta tartean entzuten ariaren STR taldeare izango da jozen. Gaur bertan hasiko da, atzo hitzaldi bat egon zen dagoeneko Goiuri, beraz nola esateko abian da bertako aragien azoka. Bai, noski atzo hasi zen eta zinez interesgarria atzoko hitzaldia, gainera batzuk pentsatu lezakete aragiaren ekoizpenean eta industria horretan lan egiten dutenak denak gizonak direla, egia da horrelako topaketetan askotan ikusi izan ditugunak gizonak izan direla, eta begira atzo 4 emakume hizketan holtza gainean aragien lurraldari buruz, aukera eta erronkei buruz, eta oso interesgarria. Josebe Blankok gidatuta, antxe izan ziren Nerea Biana, Izarro Zubiria eta Elena Muñagorri, eta mai inguru ederra eskaini zuten, eta bertako ekoizpen jasangarria zaindu eta bultzatzearen garrantzia azpimarratu zuten, eta hori ere, beharrezkoa da, horrelako zerbait antolatzen duzunean, ze kontzertuak epatu ditugu, festa da, festarako aitzakia da, Tolosan ezagunak gara azokak festarako aitzakiak gixarabiltzeagatik, baino honek badu sakontasun handiagoa, eta ikasteko aukera ere badira. Hausnarketak atzo hitzaldia, eta Goiurik azaldu bezala, bertako hainbat aragiaren edo ganadu gintzaren, abeltzaintzaren aditu izan ziren, emakumezkoak gainera, baina gaur kurso praktikoa ere badago, hain zuzen ere aragian nola despiezatu, nola banatu, eta nola prestatu daiteken, eta hor batetik arakin batek Miguel Cruzek azalduko du aragia nola moztu, despieze hori nola egin, baina ondoren xeukukina dago, eta hemen erreferentziazko hainbat sukaldari Goiuri. Hor izango dira ama jatetxeko sukaldariak, Arkumearekin lanean, Xabi Gorrotxategi, Casa Julianeko parrilleroa eta Jose Mari Barriola Arakina behiaren prestakuntzaren inguruan, eta nik uste aski ezaguna den ere, Iriarte jatetxeko Felix Belauntzaran, bertako plater izar edo baden txerrikumearen prestakuntzan, beraz, uste dut hor, badagoela zer ikasi eta zer gozatua. Baina hori, izango da, arratsaldeko 6-etatik 8-tara, Tolosako zerkausian, hor merkatu egiten den ibaiaren ondoko kristalezko, kristalare baduen eraikin horretan, uste dute nahiko ezaguna dela zerkausia. Luze txuria, larun bat goizetan azoka bertan izaten da, gauz asko antolatzen dira bertan, ibaiaren ertzean, horrela arku pila bat dauzka, badakizu zein den.
Bai, zalantzari gabe. Eta arratsaleko 8etan amaituko den ikastaro praktiko horren ostean, despiezatze eta kozinatze ikastaro horren ostean, kontzertuak hasiko dira. Food truckak izango dira martxan, Zumardi txikian, hortxe ibaiaren alboan ere, bata bestearen parean daude ikusten dira, eta arratsaleko 8etan esan ezin taldea hariko da. Esan ezin talde hariko gara, esango dut. Eta 10 lorden gutxiagotan Andoni Oiokiegi, eta Andoni Oiokiegirikin noiz arte, ez dakigu, antolatzaileek muga jartzen dioten arte izango da. Bueno, egia esan Zumardi txikiaren parean ertzainetxea dago. Tolosaldeko ertzainetxea dago, eta nik uste dut, bertako burua aterako dela, lehiora esatera, Andoni, hilduai! Eta orduan bukatuko dela. Larun batean izango dena ere segituan kontatuko dizuegu, baina uste dute goizeko 11 ere buelta-bueltan ditugula eta estudio zentraletarako saltotxoa egin behar dugula, garaiz gara oraindik, eta oraindik entzuteko garaiz izango gara segituan, baina esan da bezala, estudio zentraletan dugu Egoi Belategi lankidea, azken ordukoare berri emateko Egoi Belategi, egunon? Egunon baita zui ere, goizeko 11 bai eta memoria kontuak nabarmentzeko nazioartetik heldutako dei garrantzitsu batekin. Nazio Batuen erakundeak Espainiako gobernuari eskatu baitio beharrezko neurri guztiak har ditzala Aragoin, Gaztela eta Leonen eta Valentziako erkidegoan PPek eta Voxek bultzatutako memoria legeen inguruan giza eskubideen urraketa larrien aurrean memoria historikoa babesten dela bermatzeko. Hala adierazi dute Nazio Batuen erakundeko 3 errelatorek txosten batean. Txosten horretan erantzun egin diote Espainiako gobernuak Concordia legeen aurka jarritako salaketari. Lege horiek PPek eta Voxek koalizioan gobernatzen duten lurralde horietan izepidetu dira indarrean zeuden memoria historikoaren legeak indargabetu ostean. Pedro Sánchezen gobernuak Nazio Batuen erakundeari helarazi zion gaia aurreko legealdian onartutako memoria demokratikoaren legean jasotako balioen aurkakoak direla iritzita. PPek eta Voxek autonomia erkidego horietan bultzatutako proiektuak aztertu ostean, Nazio Batuen erakundearen 3 kontalariek Moncloari eskatu diote, beharrezko neurri guztiak har ditzala memoria historikoaren zaintzaren arloan giza eskubideen nazioarteko estandarrak zorrotz errespetatzen direla bermatzeko. Tira besteak beste, gogora ekarriko dugu egunotan Kuelgamuresoko haranean lehentxeago edo urte batzuk atzerago eginez erorien arana deituriko horretan, ari direla exhumatzen zenbait korpu, tira PPek eta Voxek bultzatzen dituzten legek, horrelakoak ekiditea dute helburu. Gainerakoan baita ere esatea, alderdiko buruzagiak egindako adierazpenak entzunda, badirudiela PPen faltan sumatuko dutela Iñigo Urkullu, Alberto Núñez Feijóok esan baitu asko sentitzen duela EAJak Urkullu aukeratu ez izana berriro lehendakari izateko. Non esan du hori, Diario Baskori emandako elkarrezetan gaurkoan irakurgai duzuena. Horrez gain Feijóok zuzentzat jo ditu alderdi jeltzalerekin egun dituen harremanak, baina hori baiek kexa baten berri eman du EAJaren eta PSOEren politikek bildu edozein unetan gobernu izatea eragin dutela. Feijóok azaldu duenez, apirilaren 21 ostean Urkulluri eta Andoni Ortuzar EAJako presidenteari mezu bana bidali zizkien zorionak emanez. Bitxia bada ere, ez du irabazle aipatzen eta ziurrenik urrengo lehendakaria izango den Imanol Pradales. Tira, esandakoa pozik ez daudela Urkulluren agurrarekin Espainiako PPen. 11 eta 2 minutu ditugu, esatea besterik ez lasai ditugula Euskal Errepideak, berriz ere konexioa bigarren kafeari eta gure aldetik bueltan izango garela eguerdiko 12etan informazioaren ariaren bigarren edizioan. Eskerrik asko Egoi Belategi aurrera egingo dugu eta oraindik ekin egingo dugu aurrera. Zure parean duzun telebista itzalita zen. Tolosako bertako haragiaren azokaren inguruan ari gara, bertako haragien azokaren inguruan ari gara, eta esan da bezala, egitarau osoa eta askotarikoa. Aipatu dugu gaur bertan gertatuko dena, arratsaldean 6etatik 8etara despiezatze eta kozinatze ikastaroa, Alejandro Goya Arategiko Miguel Cruzen eskutik, eta Xaukukin ondoren, Amako sukaldariekin, Casa Julianeko Xabi Gorrotxategi eta Jose Mari Barriolarekin, eta Iriarte Jatetxeko Felix Belauntzarekin. Eta larunbatari erreparatzen badiogu, dagoeneko
martxan da, bertako aragien, larun batari erreparatzen badiogu, goizeko 9:00 martxan izango da, bertako aragien azokan izango dira, salmenta eta informazio postuak. Han egongo dira 10 larre aragi ekologikoan diharduten Bidania Goiatzeko ekoizleak, Berastegiko arkume aragiarekin, Berastegitik, Amezketatik Joseba Altuna Oiaskoarekin, Amezketatik baita ere Aralarreko, Moxal aragia duen ekoizlea, Hernanitik Perrapa baserria egongo da, Txekor aragiarekin, Amezketatik Zuzitza baserrikoak, Txala aragiarekin baita ere, Lizartzako Ueta etxaldekoak, Txekor aragiarekin, hemen inguruko ekoizle ugari eta aragi mota desberdinak baita ere. Eta eguerdiko 12:00 bihar bertan, martxan izango da, Zumardi txikian, esan da bezala ibaiaren ondoan, hori ibaiaren eskuin herriberan, food truckak eta bertako eskaintza gastronomikoarekin musika zuzenean, eta hemen kontzertu puskak ere bai. Ordu batetan, Ane Martijaren kontzertua, ordu 2etan DJ Katanga izango da. Arratsaldeko 7:00 Bele, 10:00 STR. Eta 11:00 festa luzatzeko DJ Katanga, beraz, kontzertu puskak, Bele STR, Ane Martija, gaur bertan izango den esan ezinetan Doni Oiokiegi, eta maiatzaren 5 igandean berriz, futrakak eta musika ere, gelditu gabe, eguerdiko 12:00 izango da Petxiren akustikoa, eta ordu batetan Lilo taldearen akustikoa da. Lilo taldea gainera, zautuko duzu, gurean Durangoko azokan izan genituelako Iruñerritik datozen, pop girotan edo murgiltzen gaituzten gazte hauek, eta ikaragarrizko giro ederra izango da, igande eguerdi giro horretan. Baina, 11:30 Zerkausian igandean, Euskal Herriko bigarren hamburguesa lehiaketa izango da. Ez da makala hemen proposatzen ari garena, Ze gozea daukadan honetan, Norbaite pentsatuko du eta veganoentzat aukerarik izango da? Beti goten da. Beti goten da, zorbait? Bai. Futrak ugari daude, mordo bat, marka, etxe asko, eta nik uste dut, horietan, ze adibidez, iparrakoak egongo dira, araknokoak, bertakotekakoak, eguzkilore tabernakoak, ondalanekoak, Rafa Gorrotxategi, goiakoak, Karela xare eta talka osatzen duen taldea ere bertan izango da, nik uste dut futrak ugari daudela, eta gerturatu eta ikusi, ea ze aukera dauden, egia da, bertako aragien azoka dela, eta aragiari eskenitako azoka bat dela, orduan, veganismorako tarte txikia. Hori da, bai, baina egongo da. Beti dago ez, talde plan bat egin nahi, eta igual norbaitek ez du aragia jaten, baina alternatibak egongo direla jakitorrekin, ez da gutxi. Ez dut uste pertsona horrek aragira joaneko duenik? Baina kontzertua gozatu nahiko ditu? Bai. Hau oso plan kulturalare bada. Bai, bada, baina lertzen dudala baita ere, zeren aldarrikapena den, eta... Akaso ez du nahi torri nahiko, beraz? Nik uste dut veganoak izango direla bihar eta gaur, Zumardi txikiko kontzertua gozatzen. Lo vegetarianak. Nago juri dago ez ezkoan. Ez, iritzie bat da. Bai, hori ez ezkoan zaudela. Zutzera inoiz joan vegetariano batekin sagarrotu dira? Ez. Bani bai. Baina desberdina da, Desberdina iruditzen zait. Baina gero badaude vegano oso militantzia politikoa dutenak, eta veganoak askoz, gustogatik eta aragia gusto gozterako. Pentsatzen dut filosofiaren gatik, balin bazara veganoa ulertzen dudala, ez duzula parte hartu nahi. Hor koste egingo zaizu gehiago. Horrelako azoka batean, bai. Bada jendea, beste arrazoi batzungatik dela vegetariano edo veganoa, eta hor bai, aukera zabalagoa da, eta joateko aukera gehiago pentsatzen dut. Goizeko 10:07 minutu, iaia 11:07 minutu, iaia 11:08, eta gu bagoaz aurrera mentxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Etzen hau nere plana eta segituan entzongo dugu. Cuando me acuerdo de ti, rememoro el principio del fin.
Despacio logro sacar a la jueza del bien y del mal. No mirar solo afuera y sentir que a veces la enemiga está dentro de mí. Mil mujeres, distinta opresión van tejiendo la lucha desde el corazón. Quiero aprender a bajar el discurso hasta mi realidad. Conectarme conmigo y gritar que aunque sea una lucha... Espainian emakume ezkonduen egoera juridiko aldatu zuen lege bati buruz hitz egin behar dugu orain. 1975ko maiatzaren 2, hau da, atzo, duela 59 urte, 1475 legea promulgatu zen. Kode zibilean eta merkataritza kodean zeuden emakume ezkonduen egoeraren eta ezkontiden eskubide eta betebeharren inguruko hainbat artikuluren erreforma ekarri zuen legea. Legeak jasotzen duenaz geroago hitz egingo dugu, baina lege hori egitea eragin zuen testu inguruaz eta lege horren atzean pisu handia izan zuen Maria Teloren inguruan aritu nahi genuke lehenik. Maria Telo, frankismo eta trantsizio garaian emakumeen diskriminazio juridikoaren aurkako borroka gidatu zuen emakumea izan zen. Horrekin batera, nazioarte mailan Espainiar feminismoaren erreferente nagusia ere izan zen. Iraultzailea, aktivista eta horren gainetik emakumeen eskubideen borrokan aitzindaria izan zen. Bere jomuga nagusia, kode zibilaren erreforma izan zen. 1915 jaio zen, Kazeresen, Espainian, Alfonso XIII monarkia garaian. Notario baten alaba zen eta 1932an Salamankako unibertsitatean zuzenbide ikasketak egiten hasi zen. Ikasketak amaitzeko 2 ikasgairen faltan, Espainian gerra zibila lehertu zen. Eta 1940 urtera arte itxaron behar izan zuen Zaragozako unibertsitatean lizentziatura eskuratzeko. Diktadura frankistak eragindako erreformek debekatu egin zioten notarioen elkargoan sartzea. Mila 1954 bitartean ezin izan zituen nekazaritza ministerioko administrazioko teknikari elkargoan sartzeko oposaketak egin. Bere hitzak dira ondoko hauek. Ito egiten ninduten. Laguntzaile lanak egitera behartu nahi ninduten. Legearen alorrean jarduteko bere helburuari ez zion muzin egin ordea. 37 urterekin alargun geratu zen alaba batekin eta abokatu langintzan hasi zen Madrilen. Familia zuzenbidean espezializatu zen, eta horretan aritu zen 80 urte bete arte. Zuzenbidearekin batera, emakumeen eskubideen aldeko borroka zen bere bizitzaren beste ardatza. Beste herrialdetan emakumeen egoera juridikoaren berri izateko ahalegin modura, 1956an karrera juridikoetako emakumeen nazioarteko federazioan parte hartzen hasi zen. Eta hori izan zen aldaketaren hasiera. Y sacar la voz. Tengo los bolsillos vacíos, los labios partidos. Hurrengo urratsa aipatutako erakundearen Espainiako lehen kontseilua antolatzea izan zen. 1979 urtea zen, eta emakumea zuzenbide zibilean izenburupean egindako saio irikietan, Maria Telok kode zibilean emakumearen gaitasun juridikoa modu nabarmenean mugatzen zuten eta gutxiagotasuna modu argian frogatzen zuten 4 alderdiren berrikusketa planteatu zuen. Ezkon lizentzia, amaren guraso ahalmena, bikote ezkondunaren ondasunen administrazioa, eta emakume ezkongabearen adin nagusitasuna ziren 4 alderdi horiek. Azken horren bidetik ekin zitzaion familia zuzenbidearen erreforma sustatzeari. Kontseiluaren arrakasta era batekoa izan zen, eta 60 herrialdetako ordezkaritza elkartu zen, ekialdekoak barne. Komunikabidek jarraipen zabala egin zioten. Espainian zuzenbidearen alorreko hainbeste emakume profesional ikustea ezoikoa baitzan. Maria Telok urratsak ematen jarraitu zuen.
Federazioaren menpekoa zen ikasketa komisioa sortu zen kontseiluan adostutako ondorioak aztertzeko helburuarekin. Handi gutxira, Espainiako emakume juristen elkartea sortu zuen, emakumea eta familian azpimarra egiten zuen zuzenbidea ikasteko. Hori guztiarekin batera, legeen eta eremu profesionalean, emakumearen sustapenaren inguruko hobekuntzak eta egokitzapenak bultzatu zituen. No es caerse, levantarse, es la victoria, venir de vuelta, abrir la puerta, estar resuelta, estar alerta, sacar la voz que estaba muerta y hacer la orquesta, caminar, seguro, libre, sin temor, respirar y sacar la voz. Eta orduan zer, emakume juristen elkarteak kodifikaziorako batzorde orokorrean sartzea eskatu zuela. Hori zen Justizia Ministerioaren kontsulta organo nagusia. Emakumeek iragartzen ari zen erreformaren azterketan esku hartu nahi izan zuten. Arlo berezi bat sortu zen aldaketa sozialak familia zuzenbidean eragina izan zitzaketan gertaerak ikertzeko. Hori, 1972ko abenduaren 23an gertatu zen. Maria Telo batzorde horretarako kide izendatu zutenean, Carmen Salinasekin, Concepción Sierrarekin eta Belen Landabururekin batera. Estraga oportuno, tú no cobras lo que el tiempo paga. Se traga saga tras saga, raspa con su amarga espátula, huérfanos hace de brújula, celúcida, lenta en celo, blanca el arma, blanco el pelo, su blanca cara de crápula. Esta décima espinela, la que Violeta cantaba. Horren emaitza, 1975ko maiatzaren 2ko 14/75 legea izan zen. Lege horrek emakumeari jarduteko gaitasun osoa ematen zion. Legez senarrari men egin beharra baliorik gabe utziz. Ezkon lizentzia, sexuagatiko diskriminazioa, irabazpidezko ondasunen kudeaketa bateratua eta guraso aginte bateratua ere indargabetuta geratzen ziren. Mariak oso argi zuen zein zen bere borroka eta zer nahi zuen. 1969ko irailean, emakumea kate juridikoetatik askatzeko borroka abian jarri nuenean, emakume ezkondua, adingabeen, eroen edo idazten eta irakurtzen etzekiten gormutuen multzo berean sartzen zuten. Artikulu batek emakumea senarrari obeditzera derrigortzen zuen, eta ezkon lizentzia bere bizitzako ekintza guztietarako bere itzal moduko batzen. Lizentziari gabe, emakumeak testamentua soilik egin zezakeen. Baina zer izan zen Maria Telo borroka hori guztia egitera bultzatu zuena? Unibertsitatean sartu nintzenetik aurrera, nire bizitza etzen berdina izan. Emakumeak kode zibilean zuen egoera juridikoa hain modu zuzenean ezagutzean, hain sentitu nintzen humilatua, hain modu bidegabean tratatua, ezer eza sentiarazi zidaten. Etzegoen azalpen historiko, juridiko, erlijioso edo gizeatiarrik sentitzen nuena neurriz kanpokoa zela konbentzituko ninduenik. Emakumearen eskubideen berdintasunaren kontzeptuaren garapena lan nekeza eta luzea izan da. Emakume ugarik alorre ezberdinetatik eta historian zehar egin dutena. Maria Teloren kasua eredugarria da bere konbikzioengatik, ausardiagatik, konstantziagatik eta eraginkortasunagatik. Ohitura atabikoetan geratua zen eta emakumeen eskubide eta askatasunak bermatzen ez zituen gizarte batek jarritako oztopo ezberdinak gainditu zituen. Mariak beste hainbat emakume juristaren konplizitatearekin bideak zabaldu zituen. Tabuak eraitsi zituen eta orduko gizartean nolakoa zen islatu zuen. Emakume ezkonduarekin bidegabea eta humilagarria. Maria Telo 2014ko abuztuaren 5ean hiltzen Madrilen. Baina egindako guztiaz gain, ondorengoengan ere pentsatu zuen. 2009an Mi lucha por la igualdad jurídica de la mujer liburu argitaratu zuen. Etorkizuneko gizon eta emakumeentzat oharaztapen moduko zerbait izan nahi zuen. Etorkizun hobe baten alde borrokan jarraitzeko bidean eredu izanaz. Lan hori, modu pozgarrian gaindituriko aro ilun batean emakume ausart batek egindakoaren memoria lekukotza bat ere bada.
Eguerdiko 11:19 minutu ditu oraintxe, hementxe zarete naiz irratian zuzenean bigarren kafean, eta hementxe gabiltza Rising Apalakiaren Resilient kantu honekin. Hurrengo minutuak osatuko ditugu, datozen egunetarako arte eszenikoen proposamenak egin, eta gure hurrengo gonbidatua, Maider Arustiza gurean prestatzen den bitartean. A speck of dust and this world was made for me, so let's go and try our luck. See, I've got my roots down, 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 down deep. I've got my roots down, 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 down deep. I've got my roots down, down. Done. What are you gonna do about it when the world comes undone? My voice feels tiny and I'm sure so does yours. Put us all together, make a mighty roar. The movement, I negate the chaos, uplift the negative. I'll show up at the table again and again and again. I'll close my mouth and learn to listen. Bagoaz aurrera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Tira, guk aragiaren inguruan ikasteko, aragia dastatzeko eta musikaz gozatzeko plana bota dizuegu, Tolosan gaurtik igandera gertatuko den bertako aragien azokarekin, baina ostirala da, Oiana Mariturena genbe hemen da, eta arte eszenikoen proposamenak ere, badakartza guretzat, bien bitartean gure gonbidatu ere estudioan sartzen ikusten ari gara, beraz eserradia lasai bere tokian, presarik gabe, ze oraindik entzuleek agenda atera eta hainbat arte eszeniko proposamen entzun beharko dituzte. Gaurtik hasita, Oiana, eta asko gustatzen zaigun lan batekin abiatuta. Izenburua, ez da, asko gustatzen zaizu gainera, eta lana ere bai, ikusi zenuen azkenan, eta gustatu zitzaizu. Asko. Postdatarik gabeko gutunak, lana ikusgai izango da, Zarautzen, bertako modelo aretoan, arratsaldeko 8:00 Kepa Errasti, eta Nerea Ariz Navarreta izango dira bertan, antzezle eta Getari Etxegaraik zuzendu du lana. Futbolistok, Zuaitz Gurrutxaga ere, berriz ere bere bira honekin, almazenean akaso gure zirkua ere prestaketetan arituko da, eta Ikerrekin ez du hainbeste lanik izango, baina futbolistok bera ikusteko aukera Eibarren gaur, bertako Koliseo Antzokian 8:00 eta bihar larunbata Zangotzan izango da ordu berean. Seaska kanta gorriari Aretxabaletako Zaraia aretoan izango da 8:00 eta erditzearen inguruko hausnarketa sakona eskainiko digute, Alaine Agirreren obra oinarri hartuta. Gasteizko Hondartzak lana atzo estreinatu zuen Dantzertik, Dantzerti da dantza eta antzerki eskola, hemengo ofiziala edo, eta kurtso amaierako lana eskaintzen hasi ziren atzo. Eta gaur ere 8:00 Barakaldon eskainiko dute, bertako antzokian. Simon Fuxek zuzendu du lana eta Antxon Lukuren testuak oinarri hartu ditu. Urtero dantzertiko kurtso amaierako lana, azken mailakoa, artista edo zuzendari ezagun batek bideratzen du, eta aurtengoan, esan bezala, Simon Fux izango da. Quand on fout le bordel, tu nettoies. Et toi, Albert, quand on trinque, tu ramasses les verres. Céline, Bater.
Barakaldotik Iruñara. Bai, eta dantza proposamen interesgarri bat izango dugu bertako Gaiarre antzokian 8etan, Sonoma. La Veronal konpainiaren azken lana da, La Veronal konpainia honek oso lan interesgarri eta bereziak egiten ditu, eta ez da oso erraza izaten gure antzokietan ikustea, leku gutxitara etortzen dira, Iruñean ustez 20an egon ziren azkenekoz, Donostian ere iaz edo duela pare bat urte izan ziren, baina oso puntuala dituzte, Europan ibiltzen dira, eta oraingoz uste dut emanaldi gehienak hemendik kanpo izango dituztela, beraz, aukera aprobetxaratu dezala ahalduenak. Fuga lana, Donibane Loitzunen izango da 8etan, Pantxikateieriaren Elirale konpainiaren lan hau, eta 3 gorputz ikusiko ditugu bertan, elkar bilatzen, elkarrunkitzen, eta gorputz bakarra osatuz, edota momentu batzuetan gorputz hori bereiziz. Shine lana, Lasala konpainiaren azken lan hau, Santurtzin izango da, Serantes antzokian 8etan, eta Nafarrako dantza garaikidearen jaialdiak jarraitzen du, eta gaur El Valor de lo Invisible ikusi ahal izango da Azkoiengo kulturetxean 8etan, eta igandean berriz Murtxanten. Eta Bilbon ere badugu dantza proposamena Arriagan, Le Grand Ballet Canadien, 7. sinfonia eta kantata 2 pieza hauek eskainiko dituzte gaur 7:30 eta bihar 7:00. Si tu ne me connais pas, brosser, brosser, tu pourras toujours te brosser, brosser. Si tu ne me respectes pas, oui célébrons ceux qui ne célèbrent pas. Eta biharko ere baditugu beste proposamen batzu, gutxiago aurkitu ditut. Bihar Olagarrua antzezlana, Geuriteik sortuak proiektutik abiatutako lan hau atarratzen izango da. Dexerezade lana dantza pieza hau Iruñako Baluarten 7:30, Maria Pajesek sortutako bere azken lana, 12 piezaz osatutako lana, interesgarria, literatura ikusten da, liburuak, oso pieza ezberdina dira elkarren artean, eta emakumeak ardatz dituen lana. Eta Gernika berriz, Musike Barrin eskainiko du Bilaka kolektiboak arratsaleko 8etan, Martin Harriagekek zehatu zuen, sortu zuen lan hau, eta Gernikako bombardaketa hartu du ardatz, joan den astean izan zen urteurrena, egun honen urteurrena, eta segurazki horregatik berriz ere bueltan da gure ingurura. Eta igandera begira ere badaukagu zer proposatua, gauza gutxi batzuk, baina alako kutixitxoak ere baditugu zuentzat. Eukaliptus lana, hemen izan genuen Jonander zuzendari edo, aktoretako bat berari buruz aritzeko, ez da zuzendaria sortzaietako bat da, barkatu. Uarteko kulturetxean arituko dira, herriz herri ari dira, eta badituzte emanalditxoak. Itzal edo itzaliko bagina lana Bilabonako gure antzokian izango da 7:30, eta gure aztarna, gure oiua dantza ikuskizuna Azkoitiako Baztartxo udal antzokian 6etan, Berdini dantza konpainiarena. Eta hasieran Gorkak aipatu du poltsiko antzerkia, Xabin egongo zela, Tesa Andonegi eta Ainoa Ayer, eta aipatu Donostiako poltsiko antzerkia maiatzaren 2 atzotik 19 bitarte, ostegunetik igandera, Donostiako hainbat txokotan eskiniko direla lanak, 25 egunez, 14 konpainiaren lanak, 32 emanaldi guztira, erdia euskaraz eta beste erdia gazteleraz. Eta tartean hainbat estreinaldi ere badira oiana. Bai, jaialdi honen baitan esaten duzu, ezta? Bai, 5 estreinaldi izango dira, F taldearen, ez dakit esatean nahi duzun danak? Bai. F taldearen promesa berdina egin diegu lagun guztiei, antzerki sorkuntzako lan irabazlea izan zena, Maider Diaz eta Xabin Fernandezen, hau da Gorka aipatutako Famiglia, lan finalista izan zena, Tesa Andonegi eta Ainoa Ayerbek Desorduetan estreinatuko dute, Maite Txumiak, hau da Euskandaloa, eta Andoni Mutiloak azken egunean, azken festa maieran, Gora poltsiko antzerkia eskainiko du, hor dabil lan honen baitan. Gure Barbi baserritarra. Gure baserritarra, ea zer zurtzen digun orangoan. Lengon aritu zen gurekin Goxo, Andoni Mutiloa. Goxo.
Bueno, Goiuri dauke alako liskartxoa, badakizu Euskal Beyoncé izatearen erronka edo borroka horretan, lehiakideren sortu zaiolako? Sokatik tiraka da biltza, Andoni Mutio eta Goiuri ez eiza. Tira, eta jaialdiko azken ostiralean, maiatzaren 17an, Covent Gardeneko kriptan amaiera festa. Hori da, eta bertan eskeniko du. La Mega Pubillaren La Santa Fiesta, hori, bueno, oso leku egokia da, ez lan honentzako esango nuke, Covent Gardeneko kripta hori hoien. Egia esan oso leku politia da, bai, egia esan edo zer ikusteko, baina hau ikusteko segurazki oso egokia eta Andoni Mutiloak ere, bertan eskeniko du Gora Poltsiko antzerkia, kabareta, leku horrentzat ere segurazki egokia, bertan ikusgai. Maiatzaren 17an esan bezala. Tira, goizeko 11 eta 29 minutu ditugu, eta aurkeztu behar dizugu gure urrengo gonbidatua. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. When you try your best but you don't succeed, when you get what you want but know what you need. Maider Alustiza, Donostia, jantzi diseinatzailea. Maiderren bizitza, Euskal Herriko egoera politikoak zeharo baldintzatu duela esan genezake. Zaintza edota espetxea egunez egun bizi izan ditu eta. Txikitatik hainbat pasio izan ditu. Tenisa, solfeoa, euskal dantza, eta horietako nagusia, joskintza. Bizitzako hainbat momentutan amets hori alde batera utzi behar izan duen arren, gaur egun berriz ere ekin dio, eta horretan dihardu, bihotz eta arima berari eskainiz. Could it be worse? 8 urterekin dagoeneko, bere sormena erakusteko gaizen. Etxeko gabonetako jaiotza, Playmobilekin egin, eta hauen guztien jantziak sortu zituen filtroekin. Tenisa ere oso garrantzitsua izan zen beretzat, eta Bartzelonan ikasteko aukera alde batera utzi behar izan zuenean, moda diseinua ikastea erabaki zuen. Jantzigintza gustatzen zitzaion, baina moda munduaren inguruan dauden hainbat kontu, desfileen mundua esaterako, ez zuen hain gogoko, eta diseinu grafikoari ere aukera ematea erabaki zuen. Aurretik Parisen aritu zen urtebetez, eta oso gustura egon bazen ere, ez zuen bere leku aurkitu eta diseinu grafikoa ikastea erabaki zuen. Ordutik lan ezberdinetan aritu da, baina batez ere, bidaia asko egin behar izan ditu espetxeetara. 5 seme-alaben zaintza izan du ardatz, eta baita askotan ahaztu egiten dugun autozaintza ere. Baina orain bai. Orain topatu du bere betiko pasio eta batez ere bere sormena garatzeko momentu eta aukera. Ikuskizunetako jantziak egiteko goi mailako formakuntza egiten hasi zen, baina ordura arte Maiderre jasotako ikasketak nahikoa zirela ikusita, utzi, eta Iker Galartzarekin jarri zen harremanetan. Une egokia topatu zuten. Iker jantzitegian sakontzea pentsatzen ari baitzen, eta horrelaxe hasi zuten 2023ko urtarrilean elkarlan zoragarri bat. Maider arduratu da gure zirkuku jantzi bereziak egiteaz, eta gaur azalduko digun bezala, oso modu artisau eta ederrean gainera. EASO abesbatzak laster estreinatuko duen aurropera baten jantzitegia ere egiten ari da, eta beste hainbat proiektu ere baditu eskuartean. Bizitzan, momentu gogor asko bizi behar izan ditu, baina emakume indartsua da, eta zailtasun horietatik ere indartsuago atera da. 5 seme-alabak sormenaren munduan hezi eta hazi ditu, eta bere alabetako batek esaten duen bezala, ama deskribatu beharko banu, sormen hitza erabiliko nuke. Gaurkoan, sormen honek ere egindakoa ezagutzeko aukera izango dugu berarekin, eta ziur bere bizitzako hainbat egoera ere ezagutuko ditugula. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Maider Alustiza. Kaixo. Egunon, Maider. Egunon. Ondo?
Ondo bai, pixkatu unkituta. Nahiko... Buruz hitzeiten entorrenta pixka gatu naiz, bai. Oiko sentsazio izaten da. Oianak hau sortzen du kafeutxa gurekin hartzera etortzen zareteron artean. Artista bada. Eta jende askok esaten du, hainbeste gauza egin ditut. Hori dena ni. Hori nuen baita ere. Tira, lehenengo galdera nik egingo dizut, Maider, eta ez dago arte eszenikoa egin lotu egi, edo akaso bai, nolabait oso zeharka, eta da, ea kafezalea zaren baiala ez. Bai, oso. Zerrik asko, momentu honetan, askotan saltzen duan bezala, hemen badu klub bat, eta hemen beste bat. Bueno, baina beti esaten dugun bezala denok elkar maite dugu, dena onartzen dugu. Txokolate tableta txikia elkar banatu dugun bezala. Hori da. Egunaren arabera. Egunaren arabera. Bueno, gaur zer iruditzen zaizugu Juri, bai edo? Naik ondo. Venga, ondo. Bueno, aipatu dut Maider txikitatik ez musika inguruan izan duzu, gaur egun ere abesbatzan aritzen zara, solfeoa, euskal dantza, arteak ez, horri izan dira, Parisen egon zinenean ere, okerrespanago txalaparta ikastoro bat ere, zuk antelatu zenuen. Nola gogoratzen duzu, joskintza ere txikitan hori Playmobilei ere jantziak sortzea, nola gogoratzen dituzu garaia haiek edo? Bueno, nik egia esan, puntualizazio bat egin dut, ze joskintzaz da berez dikela gogokena dudana, josten dut eta gozatzen dut josten, baina ez naiz aditua. Bai batez ere sorkuntza prozesua. Bai diseinuak, marraztea, jakitea, parean dagoenak zer behar duen, eta horren araberako sorkuntza egitea, eta ikerketa prozesua astu egiten dugu askotan, baina kontuaz da, jantzia egin dezaket nik, hori da bizkat esaten nuena modarekin, ez? Egin genezake, eta oso polita da, guri gogoko degun jantzi bat, baina egitea besteak behar duen jantzi bat, beti ere gehiago betetzen zaitu, ez? Ze behar du, eta hortako ize ikerketa inbardan, eta prozesu guzti hori dut gogokonik, eta txikitatik, nik beti esango nuke, orain bosen alaba ezi ditu dela, bakar orain perspektibarekin ikusi eta borroka batean bizi izan nuela nire haurtzaro, edo nire gaztaroa, eta azkenen, artista zena daukagunok, eta hori dantza, musika, nik musika oso kodet, eta sortzea, eta olako gauzak, hezkuntza sistema honetan ez gaude oso ondo ikusiak, eta ez da oso egokitua guretzako, ez? Eta, gure amak ikusten zuen hori, ez? Eta baina baita ere zaila da uztartzea hori. Orduan gauz asko egiten nituen, baina gauz asko egin nahi nituen. Eta pixkat ez zinean bezala, ez? Nik iruditzen zait, gure seme-alabek orain zorte handia dutela, nik bidean lagundu ditudan einean, ikusi dut beraien pasioak eta garatu ahal izan dituztela, baina ez nuke esango hezkuntza sistema aldatu delako. Hezkuntza sistema ez da aldatu egun urtetan. Bai, pixkatxo bat, baina oraindikan ere urrun gaude. Baina, bai aukera gehiago dituzte, eta, besterik gabe, egoera ezberdina izan da. Baina zuk argi zenuen, akaso zuk aukera hori emana izeniela, ez da, etxean, zure alabetako bat hemen elkarrizketatu genuen, zuen parantza eta berak aipatzen zuen, ez, etxean, mozorroak eta jolasteko aukera hori, ez, ikertzeko ere seguraski, bakoitzak hori argi zenuen. Bai, nik momentu baten lata bat ezin baute iriki txikitatik, ama ezin dut iriki, eta niko pari ederren izut, sormena, erabili. Eta beti hori esaten, zure gauzekin zaude, eta baina festa bat bizi izan dugu, naiz eta ez dia danak artistak, ez da denetari dago, baina iasan etxean hori bizi izan dugu. Mozorroak, margoak, eskuz margotzea, gauza askoaz. Aipatu duzu zuri ikerketa lan hori, ez? Asko gustatzen zaizula. Uste du gainera euskal mitologiarekin eta euskal tradizioarekin eta hor ikertu izan duzula asko, ez da zure lanak eta kasuren batean burutzeko. Nola abiatzen dituzu proiektuak edo zein izaten da abia puntua? Normalean abia puntua da eskaera. Zer dan behar dana eta ez daukate hola prozesu bat. Egia da beti esate antiprozesos naiz, beharrezkoa dira, baina nik normalean jotzen dut edo zalantzari gabe liburuetara,
baina pelikuletara, edo museotara, edo, bai, bueno, segun eta ze proiektua dan. Adibidez, barkatu. Ez zure txando da. Danborradarako, gure ni Donostiarra naiz, eta gure danborradarako jantzia ginoenean, beti ematen zaio, sensazioa da nerea, bintzat, garrantzia handia ematen zaio militarraren jantziari, eta hor badago gainera araututa, nola zeintzuk izan daitezken jantziak, ze konpainiatakoa, ze herritakoak, eta baina urketariaren inguruko arautegirik ez dago, eta udaletxan galdetu nuen, eta ez dago ezerre. Eta karo, orokorren oso ondo jantzita joaten da jendea, Donostiarrei garrantzia ematen diogulako festa honi ez, baina egia da, nahi atentzia ematen zidala, ikusten nuenean, urketari bat eta olako belarritako aro handi batzuk eta espaingorriekin, eta bueno, azkenean 19. mendeko gauza bat egera representatzen, eta festa da, badakite, baina, gauza batzuk, ez dakit. Eta gure danborradarako sorte hauki nuen, egiteko jantzia, eta hor bai, alde batetik liburuak eta asko aztertu nituen, Bilboko Euskal Museora joan nintzen, badit nik ere etxean nola liburu polit batzuk, baina baita ere, ane Albizurekin, Iker Folkeko ane Albizurekin bildu nintzen, berak asko aztertu donen inguruan, eta, alde batetik eta bestetik azkenan sortu genuen jantzi, polit bat. Gero, beti etortzen da aurrekontu jauna esango dut ez da, Andrea, seguro, mozten diguna dana, ez? Eta orduan hor jasormena, mugatu egiten da edo. Bai. Eta aipatu du nik Iker Galartzarekin, ez da hor elkarlanean hasi zineten 2023an, oker espanago, konta iguzu pixka bat nola izan zan momentu hori ez, elkartu eta zuk esan duzuna ez, nola izan den gero, berak zer nahi zuen, zuk nola egin prozesu hori pixka bat hor landu duzuena. Bai, oso polita izan da. Nik egia esan gozatu dut izugar, eta gozatzen nahi naiz, oendikan goizean abeneri bidali diot argazki bat, jantzi batena, ja inago, baina badaude, berriakin berdianak, eta horrela, eta egia esan elkarlana, berezia izan da. Berezia, nik uste proiektu guztiak bereziak, eta baukate beraien ezaugarriak, ez? Baina oso proiektu humanoa izan da, eta alde hortatik berezia izan da. Elkarre kontaktoa egin nuen beraekin, eta berak behar hori ikusi zuela da, hori, ondo dago, zen nik esan nuen, nondik hasi, ez nuen nahi hasi zein lekutatik, eta iruditzen zitzaidan, beti esatet, Ikerrek aurrera mandu bere ametsa, eta nire ustez, hori da pasada bat, egin duena Ikerrek, eta ez daztu beharra abenek ere, ze abenez bale gor ez luke ingo, hor egin dutena, aurrean eman dutena, zoragarria izan da, eta badakit, ikusi dut, urte guztian mandetor ze lana dagon, ze apustua da azkenean, ez? Eta, miresten dut zentzu horretan, ez? Eta esanen horre ekarpen bat egin dezakedan, eta, justu, berak, hori, horretan izan pentsatzen, eta, izan da pixkanak ajundan kontu bat. Ze, hase ginen, eta esazun, bintzat pertsonaia nagusiak jantziko bagenitu, eta hortik hase ginen, baina, karo, gero gehiagora juntzan, gehiagora, eta jantzi mordoa genuen, eta, elkarlana polita izan zen. Eta, Ikerrekin beti esatetena da, berak, polita da aurkitzen norbait garbi dituena gauzak, ez? Zer nahi duen. Aldi berean oso malgua da. Eta orduan mandit, nire sormenerako, aukera handia mandit, gero ja mugatu du gehiago, batetik, aurrekontuak, baina bestetik pertsonaia bakoitzak. Ze, izugarrizko respetua dio, berarekin lan egiten duen pertsona guztiei, ez? Eta, baldin bazagon zerbait, iruditzen zaiguna bioi, oso gogoko, jantzi hau bai, saiatu bargea, eta parekoak esaten batzun, ez, fuera, jazta, ez dago, bai. Edo askotan beldurrak ere bai, ez, proposatuko dugu, eta berari izugarri, nik uste, Ikerrek erabakiko galu berak, jantzi izango zela, horrela, baina pixka bat gehiago, igual, baina polita da ere bai hori, ez, azkenean ekipo lana da, eta ere bai, hor dagoena, eroso egon dadila, eramaten duen jantziarekin, eta, pixkat, batzutan konbentzitzen barzian pixkat, batzutan, oso polita izan da egia, bai.
But I promise we'll take the world to its feet and move mountains. Eta okerrezpanago, berta edo lan hau egiteko erabili duzun materiala, birziklapena ere edo berrerabili egin duzu, konta iguzu nondik kafearekin ere zerikusia badu, begira gaur goizean esan dugu, ez abesti bat, kafearen abestia hor, bazebilela guri eskenia. Bai, kafeak garrantzia handia izan du proiektu honetan. Bai, bueno, esan dizuet askatasuna eukidetela, eta orduan banik nire beti bilatzen dut eskaera zer dan, zer nahi duen parean dagonak, eta nire nortasuna ere bai, horra zaldu ez. Eta hori da, birziklatzeko zerbait, parte bat ez guztia uneko egun, baina zerbait nahi nuen, eta, bueno, hemendik mezu bat Xabieri ondo, eskerrak emateko, ezkiot inoiz ematen, eta zaku pila bat eman zizkian. Horrengoan gogoratu, Ja, gogoratu zaitugu. Bai, la Casa del Cafeko zaku pila bat esan nioaizu, baldin badituzu soberan, eta anazaldu zitzaidan, zaku mordoak indan, bueno, mendian bizia, lekua daukagu, eta hor zaku mordoa. Eta, bueno, egin nuena zen pixkat aztertu ez, eta ikerketa egin, eta egin nituena da, mota ezberdina daude, zakoen mundua da. Zabala da, ezta? Bai, lodiak, bueno, orduan egin nuena da tintatu, asko gustatzen zait tintatzea, tintatzea ditut, bueno, batzuk kimikoekin, beste batzuk modu naturalean, eta bai, eta kolore oso politak hartzen dituzte, ez? Eta adibidez, eramaten dituzten ezaugarritako bat kapa da, beraiek kapa sartzeakoan eta teatzeakoan eramaten dute kapa bat, kapa motz bat, hola, larruzko lepoarekin, baina irudikatzen du beraien karpa. Eta orduan egin genuen horrek badu patroilan izugarria, dira 13 patroi ezberdin josiak, bueno, bai. Eta bai, badira irukiak, gorriak horiak, eta erdian badugu iruki berde bat, atea dala berdea. Eta, bueno, hori dena, bai, izan zen tintatzea kolore ezberdinetan, gero egin nuena zen, zakuetatik ari horiek jada tintatuta zeudenak atera banaka eta bordatu logotipoa. Eta, bai. Sekulako lana, Bai, eta gero, horiekin ere bai, loreak egin genitun, eguzki loreak. Eta orduan, harreran daudenek, badozkate txalekoak, zaku zeindako txalekoak, barrutik forratuta daudena, eta bueno, eta horiek badara mate hola paperrean eguzki lore bat, zakuarekin eginda. Haze lana, Bai. Bueno, baina artisau, haze derra den hori ere, ez da? Gozatu dut izugarri, lan hori egiten. Batzutan egin daiteke eta beste batzuetan ez. Orduan, bueno, permititu dion nire buruari proiektu honetan hori egitea, eta bai, beste batzutan, bueno, ez dago horrekonturik, ez dago entrega data oso motza da, eta, bueno, inbar da, agian, beti ondo, baina beste modu batera. Eta nik horrela, baita ere eskuz margotuta daude asko, logotipoak, baita ere. Zenbat denborako lana suposa dezake adibidez, aipatzen ari zaren honek, gehi aurretik ez, ikerketa, pentsatu, diseinatu, hori guztiare hor dago, noski? Aitortuko dizut ezakira. Zeba da galdera bat askotan indiaten, eta benetan, bueno, orain ja, tailer batean gaude, eta, bueno, egon nintzen, hau egiten tailer batean, baina beste aldatu indialekuz. Bueno, kontua da, ama izatea, eta hau egitea, eta ondo egitea, eta zure gustora egitea, orain dikan herri honetan oso zaila dela. Eta, ez dakindik, politiko korrektoa da nago esatea, baina nire kasuan errealitatea horrelakoa da. Eta nire inguruan ere bai. Orduan, askotan, bueno, esnoa tailerra etxetik josiko dut, baina grabadora jartzeten bitarten, eta umeak jaso baretu, zen mendian bizidea, eta bazkaria hor daukat, eta gero pixkat hartu, eta utzi, eta hola ibili naiz, orduan ez dakit kontuak ateatzen. Baina denbora asko. Denbora asko. Bai. Zure alabetako batek ere, suak, gure zirkuan, egin zuen bere, prozesu bat, ETV-ko saio batean parte hartu zuen, eta bertan aritu da, ez dakigu etorkizunean, ikusiko dugu gertatzen den,
bere jantzia ere zuk egin zenuen? Bai. Horra agertzen den, ez dakit bideo bat badugu hortik, igual ikus daiteke bitartean atzetik. Oso polita izan zen hori, ez? Bai, oso polita izan zen. Egia zen, nire semararekin koinzitu izan dut holtzetan. Abes bat zan ere, okerrezpanago semetako batekin? Bai, abes bat zan, edo beratxisto jotzen ikantatzen eta sua dantzan, eta koinzitu, alde ezberdinetatik, edo ez dakit edo kursaldean, edo ez dakit nun, hori, holtzan, polita da hori, Eta, bueno, kasu honetan, nik ja baneraman, zesua zizan irailan uste, eta urrian, oran, ja urtarriatik anean, eta goatzen naiz, etorri zala egun baten, eta, kontatu behar, bueno, zua beti hola. Ontsa utzi dut txanta, eski gauzasko gatzen zizki kontatzeko. Gero jarraituko du metia. Ez dit bizitzak egon, oso produktiboa, zera. Bueno, eta hori ez dakizu ze eskaini diaten, eta produktora batetik ditu naute iteko dokuserie bat, zirkuan, inguruan. Eta jantzien behar diazu, zoragarri, bai. Eta polita izan da, bai, oraintxe probatu diot beste jantzi bat, torri baino lehen. Bai, polita eta gainera, bueno, hori, zuak ere bai, aukera asko ematen du. Ez zautzen hau oso ondo, eta zautzen dut oso ondo orduan, klaro, aukera ematen du, biongo zerbait egiteko, bai. Ze polita lakarlan hori. Hemen irudietan ikus daiteke pixka bat, baina deskriba ezazuzuk zer daraman jantzita, zeraman zerbait, gero gona moduko bat gero askatu egiten zuena, konta iguzu pixkat, entzulearen zen. Engenuen azan mono badauka, baina monoa ere bai oso polita da, ikerrek nahi zuen, 20. mende hasierako zirkuak pixka bat irudikatu, eta bada, mono bat likerazkoa, beran fleko batzukin, eta, bueno, pixka bat irudikatzen duna hola mende hasierako zirkuetako akrobatak edo, trapezista, oialak egiten zituen kasu honetan, eta gero, egin nuen azan, imausera joan entzan, eta soineko kamiseta, gauza esberdinak gonak hartu nituen, batzuk lentejolakin, eta beste batzuk, ez, eta hola, eta guztien artean egin nuen gona bat, berdugado moduko bat egin nuen dela egitura bat azpin jartzen dana, 16. mendean erabiltzen zen, gona hola zabalagera dadin, eta hori egin nuen zumitzarekin eta oialarekin. Gainera hor barrun, polita da, nola izan zen, azkeneko jantzia teorian, jarraitzen dugu, nola ititxiera ematen genion, aprobetxaten eta dedikatoria bat jarri nien zirkukoei, eta barrun nola, diskreto. Baina, bueno, eta kanpotik daukana da hori, patchwork modura egina, pizka bat, ikerketa biok egin nahi genuen arlekinen irudi hori hola, islatu, eta ditu rombo pila bat eginak, esatizut kamisetak egonak, manteloa dago beko partean, goiko partean gonan zati bat, gerria beste gonan parte bat, dena dira zati ezberdinekin egindako gona bat, eta gero hori ateratzen da horrekin, uste, buelta bat ematen dula, eta kendu egiten du, eta ja dantzan hasten da. Bai, hori xe ikusi dugu oraintxe. Ze polita, bai gainera. Bai, esan oso ikusgarri geratu zen gainera. Bai. Eta orain, aipatu duzu, hor zabiltzara ere, gure zirkuarekin lanean jarraitzen duzula, baina nik aipatu dut ere, EASO abesbatzaren ere, ari zarela jantzitegia sortzen. Konta iguzu, lanez gainez gazabiltza? Bai, pozik, oso proiektu politari, gozatzen izugarri. Hau da, musikama bostaldian, Victoria Eugenian estrenatuko da abuztuan, eta izango da aurrentzako opera bat. Eta, oinarrituta dago Alicia en el País de las Maravillas obran, baina ez da dena joku simbolikoan inguruan. Hori da oinarria, azpian da ona, baina egin dute, Martak egin ditu testoak pasada bat. Pertsonaia guztiak ezberdinak dira, ez da oinarrituta erokiri bada, baina oso polita da. Eta, karo, joku simbolikoan oinarritu dagoenez, panei ematen. Bai, ez asko, bai. Egan egiteko, eta gehiago. Eta, bai,
badago pertsonaia bat, ez pertsonaia dana, eta jantzia aldenantzizera bat egiten nahi naizena, eta bai, eta dira, abes batzan umeak dira 35 ume. Hori galdetu behar nuen, talde majoa izango dela, ez? Bai, jantzia asko, bai. Nahiararekin batera lankidarekin egiten ari naiz, eta, bueno, bari 35 jantzi, gainera 3 jantzi ezberdin dara matzate, orduan. Hori, eta gero 12 bakarlari daude, oia ja gaztetxoak dira, baina 18 gora, orduan, oia bai jantzi bereziak, bereziak dena dira, baina ez da korala, gero bakoitzari berea. Eta bai hortan murgilduta, berdina, bai, edo joaten naiz Bartzelonara, eroste ditut oialak eta ditut, edo joaten naiz Emausera, edo joaten naiz ezakin nora, zakuak hartzea edo, biak uztartzen ditut. Oial berriekin indako eta patroiekin indako soinekoak edo jantziak, eta ikusten bade zerbait, nik dauko dana da bizioa, ez dakit nola esan. Ikusten dut zerbait eta beste zerbait ikusten nahi. Claro, bai, burua ja joaten zaizu, ez? Kamiseta eta nik ja ikusi dut, izan daitekela motxila bat ez dakit. Erraz esatagatik, baina orduan hola egiten nahi, bai? Baita ere tintatzen gauzak, eta, modu ezberdinan. Eta oso proiektu polita da, gero Arriagan ere bai ingo dute, Santanderren bai, eta, eta gero talde artistikoa zoragarria da, Guillermo Amaia da eszena zuzendaria, Goretia idare bai laguntzen, eta, egia esan oso ondo. Baina ez da eskuartean duzuen proiektu bakarra, uste dut hortxere ibiltzen zarela poltsak egiten, poltsa aipatu duzulen, kamiseta bat ikusi eta poltsa irudikatzen dut, beste hainbat gauza ere egiten dituzu, ez da? Bai, beste arlo bat jorratzen dutena hori da, poltsak osagarriak, bai. Poltsak, karterak, arpegia garbitzeko toiatxak, gauza, giltzariak, eta holako beste nahi mai deitu diogun linea bat daukagu. Eta hori, dendetan saltzen dugu, eta baita ere azoketan. Hori naziko gera, azoketan. Baita ere, azkenen retal asko gatzen zaizkigu, eta horrekin egiten dituzu, karo, hori ere aprobetxatu behar da, ez da? Bai, ze erokeria da, horre pentsatzen dut askotan komentatuko zenutela, baina gehien kutsatzen duen enpresa edo, jantzitegia da, bigarrena da, lehenengoa gasoia da, eta bigarrena jantzitegia da munduen, eta ez gea kostiente, ez gea ni ere ez, nik ere parte hartzen dut sistema desastroso horretan, baina uste dut kontzientzia izugarria falta dela, etengabe erosi ari gira, eta bota, nolabait erdimerke batzutan, iruditzen zaigu dagoela, eta erosten dugu, gero segituan kentzeko eta beste bat erosten. Zuk izan ez erdimerke. Erdimerke, bai. Hain garestia da ingutsi irauten duen merkea den arropa hori. Hori da. Eta, ez dago, irudiak ikustea ez besterik, Indian nola da biltzan zeze, eta Afrikan, eta azkenan, egia zaborra botatzen ara. Eta daude, benetan, irudi batzuk, baina izugarriak, sekulako mendiak erroparena, eta hori dena gure adia. Guk merke, kakotzen arteko merke hori erosi dugun horiek, han bukatzen dute. Ustez, kontzientzia hartu behar dugu, beste modu batean jantzi barrea, eta beste modu batean erabili barritugu oialak. Dans le bois, c'est un chien qui aboie, c'est un oiseau dans l'air, c'est un tronc qui pourrit, c'est la neige qui fond, le mystère profond, la promesse de vie, c'est le souffle du vent au sommet des collines, c'est une vieille ruine, le vide et le néant. Pentsatzen ari nintzen, ez? Esaten zenuen nola berrera bildi, nola egin dezakegu pixka bat hori, ez? Nik ikusten dut agian ere armairua, zenbat gauza eduki ditzakedan, zenbat hoietatik erabiltzen ditudan, pentsatu egin bargo nuke, aztertu, nola egin dezakegu, zer gomendatuko zeniguke edo, ez dakit, ni adibidez nik ez daukat bizio hori, ez? Hau erabili honekin eta nastu eta moztu eta egin, nik egia da horretan, soinarrizkoa bezala naizela eta pinpan, eta baina gustatuko litzake, pixkat beste modu batera erabiltzea, kaso gauzak, edo? Nik alkoak ez ditut batako, gero aplikatu inbartut, teoria bakit, baina praktika, baina egia da, egin dezakeguna, nire ustez behira,
edo jostumati, edo oialak erabili, baina ondo egindako gauzak, oial onak ez dut esan nahi supergarestia, baina betire garestigo ordainduko dugu, baina iraungo digu askoz gehiago. Orduan, hobeda egitea erropa bat zuretzako jostun batek edo, eta baina, hortako ere txipaldatu behar dugu. Armairuak ere ez dakit nolako dituzuen, baina guretxan, oso armairu txikia dude, eta hor sartzen dana kitxo, eta leheno etzan hola. Eta izugarria da, zeba indikan ere estetera biltzen hor dagoen erropa bat. Eta, karo, armairu txikia dukitzea... Ja, berak baldintzatu bezala iten du, bai? Bai, tondakira bat dirudi, baina bai. Eta hori, gero ez sartzea ere bai, plataforma horiek, bigarren eskuko ropa erosten dut, baina eske baldin bada erosteko, total, gero salduko dut, plataforma horiek badirudi bigarren eskuko ropa erosten, ez ondo, aportatzen ez, aportatzen naizea, espiral ero batean, gehiago erosteko saltzen duena, inguruan ikusten den lagunak aukera daukatena, oraintzeko jostun bati galtza bat, edo erosteko berdintzaite, behin on bat, eta gero binte den saltzen, jasan dut baina, plataforma batean saltzen ditut, eta ez erokeria. Eguerdik amabiak bueltan ditugula, agurtu behar dugu gure gaurko gonbidatua, luxu bat izan da, zurekin ezketan aritzea Maider, eta, hartuko dugu, bigarren kafea etorkizunean, izango baitira proiektuak eta kontatu beharrekoak, baina, gaurkoz, agur esan bertzaitu, mila esker. Eskerrik asko. Oianan Maritorenak enbe, datorren ostiralera arte. Bai, datorren astera arte. Goiuri ez izarandi astelenera arte. Eta zuei entzule, plazar baduzu, astelenean goizeko 10:05 hemen izango gara. Zuekin bigarren kafea hartzeko orain, informazioaren txanda hemen naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.